Arratsalde on denakeri, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurkoan, martxoaren 12 eskiostetik egiten ez genuen, osoko bilera izango dugu, udalbatzaren bilera. Eta gaurko honetan, ondo ikusten denez, baditugu zenbait berritasun. Bata da, elkarrengandik bereiz egon beharra, hain zuzen ere, eta noski koronavirusaren prebentzio neurri modura, eta bestetik areto guztia hartuko dugunez, zinegotzi eta udal teknikari eta langileen artean hau egin ahal izateko, lehenengo aldiz streaming bidez egingo dugu Hondarribiko udalbatzaren saioa. Alde horretatik, herritarrek barkatuko aldigute, guk lehenengo aldiz egingo dugun honetan, zenbait akats eta egiten baldin baitugu. Agurtuko ditugu haiek ere, eta orain pandemia honen eraginez hildakoen omenez, proposatuko dugu minutu bateko isilialdia egitea. Zerez? Beste bioar gaur ez gera zinegotzi guztiak etorri, egila da, bat ez etortzeko arrazoia, hain zuzen ere ama izatea dela, eta alde horretatik Silvia Mazabeli gure animoa eta zoriona eman nahi dugu bendikan, eta laupa diogu, eta baita Noemi Odriosolari ere, gure laguntza. Eta bestetik, lehenengo gaiarekin hasi aurretik, Xabier Isasik bai eskatu duela egindako lanketa baten inguruko aipamena egitea eta berari emango diot hitza. Arratsalde on, eskerrik asko alkate jauna. Kontua izaten da, aurkeztuta genuen musika eskolaren inguruko mozio bat, eta eskatu izan zaigu talde guztien adostasunez atzeratzea. Eta hori horrela, gaitzarrendan agertu beharko litzateke, baina ez da agertu eta hori azaltzeko eskatu dugu hitza, agertu ahal izateko gaurko bilkuraren aktan, adostu dugula Uztailean egingo den Zoaiko udalbatzan gai hori landuko dugula. Bien bitartean, bilera bat, esango dugu, bagenuen plangintza bat, musika eskolako irakaslekin batera, bilera bat edo bi egin ahal izateko teknikariekin, gurasoekin eta irakaslekin, udaltaldeko ordezkariekin batera, arazoa, musika eskolaren inguruko arazoa aztertzeko. Hitza hartzeak da hori azaltzeko, talde guztien adostasunez erabaki dugula atzeratzea. Horrek esan nahi du, Uztaileko udalbatzan aztertuko dugula gaia eta irekita dagoela. Hori besterik ez, eskerrik asko.
Bai, mila esker, Xabier. Orduan, gure aztergaien zerrendari ekingo diogu, 17 gai ditugu eta lehenbizikotik hasiko gora idazkaritzatik dator, eta da 2019ko azaroaren 28ko bilkurako aktaren irakurketa eta onarpena bidezkoa bada. Adostasuna baldin badugu, ontzat emango dugu, akta, oharrik badago, ez? Beraz, hau batez ontzat emango dugu, zu besoak eltsatzia. Bai, bale, ulertzen dut, Marisa, horren klaro. Bai. Bai. Beraz, bigarren gaiari ekingo diogu. Bigarren eta hirugarren gaiak berri emateak dire, eta bigarrena da ordaintzeko batez besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko 2020ko lehenengo hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Olmari? Bai, arratsaldeon, kontu hartzailearen txostenan arabera, udalbatzari ordaintzeko bataz besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko hiruhilekoaren informazio ematea. Lehenengo hiruhilekoa 2020ko ekitaldia. Alde batetikan legeria zer dugun, oharpen juridikoak eta bukatzeko ordainketan taula eta bataz beste hemen ikusten da bai Hondarribiko udaletxea, Hondarribia Lantzen Tarma Plaza Fundazioa eta ratioa da 16,04 eta kontutan izan behar da hilabetekoa dugula, beraz betetzen dugu legeak eskatzen duna. Zerbait aipatu nahi luke? Bai, hirugarren gaira pasako gara. Aurrekontuaren ejekuzioari buruzko 2020ko lehenengo hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Ondari berriz? Bai, hemen ere kontu hartzaileen txostena dugu, eta egiten dena da, ebaluazio txosten honen berri izan beharko du udalbatzak, eta bertan gaude hemen berri emateko, eta hau da, 2020ko martxoaren 31 arteko datuak biltzen dituena, eta tablan, exekuzio espedientian, horra agertzen da, taula guzia, bai sarrerak, lehenengo goian eta gastuak beko aldian, eta bai aurrekontua, zein izan den 22.931.000 euro, gero, bigarren zutabian estimazioa zein den, hau da programan bitartez, ze aldaketak, ze modifikazio egiten diren, eta ja gehitu da egitasmoa 24.186.169 euro, eta gero bai agertzen da ja, bai hirugarren taulan ditugun eskumenak, eta hor ja bai dagola agertzen den kopurua 15.603.924, gaur egun ja jetxi da, kontutan izan, foru funtsa gutxigo izango dela orten, eta ja gutxitua da, baina nau, martxoak 31an egina dagonez, agertzen den kopurua da, eta gero bai berriro estimazioan arabera, hor azken zutabean, bigarren zutabeko kopuru berdina ateratzen da, programan arabera, bai sarrerak eta bai gastuak, 24.176.169 zentimo. Hau da, egungo martxoak 31arako 2020ko aurrekontuaren exekuzio maila. Norbaitek hitzartu nahi duen? Bai, Igor. Bai, eskerrik asko. Aurkeztu zaigun taula honetan, ondorio batzuk atera ditzakegu ja kontuaren lehenengo hiruhilekoa bete den honetan, eta ikusten dugu gastuen atalean lehenengo laurdena betetzeko beti bezala zailtasunez eta bereziki inbertsioen atalean oso kopuru txikia bideratu dela
martxoaren 31 arte, urtero geratzen gara 120 inguruko inbertsioan, eta taula honen arabera, urten ere bide beretik goaz, orduan neurri batean kontutan hartua izan dadila eskatzen dugu. Eta beste alde batetik, atentzioa deitu digu diru-sarreren atalean, 6. kapituluari dagokion datuak. Izan ere, aurreikusita geneukan 6. kapitulu horretan 400.000 euroko diru-sarrera izango genuela urte amaieran. Dagoeneko jasotakoa ia 600.000 euro dira, baina estimazioa 700.000 eurotik gorakoa da. Hau da, 176 handiago diru-sarrera aurreikusitakoa baino. Gustatuko litzaiguke azalpen bat ematea horren zergaitea eta ia horrek edukiko duen eboluzio bera urte guztian zehar, eta baita bide batez udal finantzaziorako foru funtsaren inguruko azalpena eman dena gutxiago jasoko dena badakigula. Ez dakigu zenbat gutxiago, ez dakit udal gobernuan informazio hori baduzuten eta hala izango balitz aditzera ematea eskertuko genuke behintzat jakiteko taula honetan behintzat ez delako jaso horren ingurukoa eta guk behintzat ez dugulako informazio hori. Bai, Igor, eskerrik asko. Taula honetan ez da jaso, zeren martxoak 31koa da eta foru funtsa hasieran aipatuta, foru aldundiak aipatuta, 120an jetxiera esango zuen guk aurrekontutan, borobilduta 12 milioi eta 500.000 buelta hori dugu, eta orduan 120an jetxiera hori. Eta gero 6. atalean inbertsioarena jasotako kopuru hori gauz bada aurrekontua hori da aurreikusita dagona eta azaruan onartu genuna, 2019ko azaruan onartutakoa, eta gero egia da zurtasunez jokatuz kopuru hori jarri zela, eta momentu honetan kopuru hortara ja iritsi gerela, eta hori da dagoen datua sarrera gehiago momentu batien egon dut direlako. Baina hemendik aurrera sarrera nola jungo diren edo ez diran jungo, agian jungo dira gehiago, edo agian etenaldia egongo da. Horreri buruz ja hemendik aurrera zer gertatuko den ezin dut erantzun. Bai, besterik ez bada, 4. puntura pasako gora. 2019ko aurrekontuaren likidazio dekretuaren berri ematia. Mari berriz. Bai, eskerrik asko. Hemen dugu kontu hartzaileak osatutako udaleko 2019ko aurrekontuaren likidazioa eta horren dokumentazioa aztertuta, dekretu egin da 674, 2020 dekretu zenbakia, eta alkatiak ebatzi du, 2019ko lehena udaleko aurrekontuaren likidazio onartzea, eta laburpena, hemen agertzen den bezala, lehenengo atalan Altxortegiko izakin likiduak 2019ko abenduaren 31an, hau da, banketxetan dagon dirua, 52.500.272,87 euro, bigarrena kobratu gabeko saldoak urte bukaieran, hau da, zor digutena 4.350.771,76 euro, hirugarrena, ordaindu gabeko salduak zor duguna, hau da, urte bukaieran bukatzen da, baina zenbait faktura iristen dire urtarrilan edo otsailean, baina dokumentua dago abenduan 31an egina, eta hau da, ordaindu gabeko saldua 2.075.580,04 euro. Laugarrena, Altxortegi gerakin likidua, 54.805.952,89 euro. Bosgarrena, saldo kobragaitzak 2.082.000 euro, 914,93 zentimo. Finantzaketa lotua duten gastuetarako Altxortegi gerakinak aurretik handagona 30.512,74 euro. Gastu orokorretako Altxortegi gerakina, hau da, 4. atalak, 5. eta 6.
52.681.081, 26,82 euro, eta aurrekontuko eragiketen emaitza, resultado orokorrian, hau da, 3.367.325,38 euro. Doiketak altxortegi behatzigarrena doiketak altxortegi gerakinaren bidez finantzatutako obligazioengatik, 5.456.756,88, hau da altxortegiakin ordaindutako kopurua, 10. doiketak finantzaketa lotua duten gastuen desbiderapenengatik, 111.058,72 zentimo, eta aurrekontu emaitza maigarrena eta azkenekoa, hau da, fakturan arabera bai sarrerak ken gastuak 8.935.122,88 euro. Eta hau edire datua, eta bigarrenez dekretuan ebatzi du alkatia, udalbatzari dekretu honen berri ematea hurrengo bileran gaurko hau dela. Honen inguruan, bai, itzein nahi bada. Bai. Ahotsan itzu dal taldetik hausnarketa txiki bat egin nahi dugu dekretu honen inguruan eta 2019 urteko kontuen likidazioaren inguruan. Izan ere, ikusten dugu aurrekontuko eragiketen emaitza, hau da diru sarrera eta gastuen artean badagola iaia 3 milioi euro terdiko soberakin bat, eman dena 2019 urtean. Hori horrela, uste dugu, Hondarbiko herritarrek egin duten esfortzua eskaini dizkiegun zerbitzuak baino handiagoa dela, eta kontutan eukita 2020 urte honetan eukidugun larrialdi edo gaixotasun horrek ekarri digun larrialdi egoera, eskatzen dugu udaletxeak esfortzu berezi bat egin dezan aurtengo urtean, 2020 urtean, jasotako diru kopuru guztiak erabiltzeaz aparte, hemen aipatu den altxortegiko kopuru hauek ere erabiltzeko hausnarketa bat egitea eta saiakera berezi bat egitea. Urtetik urtera altxortegian igoera nabarmenak izaten ari gara, urtetik urtera herritarrei kobratzen dizkiegu, eskaintzen dizkiegun, baino zerbitzu gehiago. Orduan, aurten da urtea, bereziki herritarrek sufrituko dutelako, aurten da urtea esfortzu berezi nabarmen bat egiteko, eta espero dezagun 2020 urtean ez dadila izan berriro aurrekontu emaitza positibo bat 3 milioi euro terdi edo antzeko zerbait izatea. Espero dugu udalak esfortzu berezi bat egitea eta herritarrengatik egoerak xamurtze aldera zerbitzu eta prestazio bereziak eskaintzeko gai izatea. Ondo. Beste norbaitek. Eman dugu honen berri. Jaso dugu iradokizuna. Eta 5. puntura pasako gara. Kreditu gehigarrien aldaketa onartzeko proposamena. Eta hori Ogasun, Ondare eta Kontuetarako batzorde berezitik dator, diktamenarekin, hainbat proposamenekin, eta pentsatzen dut elkarrizketa eta eztabaida izango dugula gai honetan. Azalpena egin nahi balen badu. Eskerrik asko. 2020ko ekainaren 11ko Ogasun, Ondare eta Kontuetarako batzorde bereziekin diktamena bileran eztabaidatu genuen, zenbait punto proposatu ziren eta diktamena onartu zen udalbatzara pasatzea eta konkretuki puntu hau, 3. puntua landu genuena kreditu gehigarriaren aldaketa onartzeko proposamena, hor daude teknikoki, bai teknikarian, bai kontu hartzailean, txosten guziak, eta hemen badaude eskaera batzuek eta
proposamen batzuek. Udal gobernuak proposatutako, udalbatzari proposatutako kreditu gehigarri hau, 2020ko kreditu gehigarri hau, 7.660.000, 787.000, kakotx 10 eurotakoa da, eta hau altxortegi gerakinetik finantziatuko litzateke gehiena. Eta gero badaudere bai beste bi proposamen bai registro sarreran arabera aipatuko dut sozialista taldeak aurkeztutakoa, 10.575.950 eurokoa, eta abotzanitzek aurkeztutakoa 3.175.500 eurotakoa. Iruditzen bazaizue, egingo duna talde bakoitzak bere azalpena egin, eta gero alkatiak hitzartuta bozkatuko da. Iruditzen bazaizue, Josu? Nik esan du sarreran araberara, baina berdintza inundik hasi, osea... Talde bakoitzaren osotasuneko proposamena. Bueno, en principio, la propuesta que nosotros planteamos era de 10.575.000, que es un poco la modificación de créditos, va a ir un poco, está en el contexto en la que de alguna forma se produce todo el desarrollo a posteriori. Entonces, yo en principio voy a hacer una pequeña introducción de las propuestas, bueno, un poco en el contexto, por qué se hacen las propuestas y luego las mismas propuestas. Propuesta de modificación de créditos. Anteponemos las políticas de cohesión a las políticas de erosión y que nadie se quede atrás. La Organización Mundial de la Salud, la OMS, declaró el 11 de marzo el coronavirus como pandemia internacional. 4 días más tarde, el presidente del Gobierno, Pedro Sánchez, mantiene el Real Decreto del 2020, el 14 de marzo, declaró el estado de alarma en todo el territorio nacional. La aprobación del estado de alarma implica la prohibición del movimiento de ciudadanos en todo el territorio nacional, cerrando toda actividad que no se considera esencial en los objetivos de frenar los contagios y aliviar la presión en los hospitales y en los UCIs. Inicialmente fue una crisis sanitaria, pero sus repercusiones han provocado una crisis económica y social, que ha obligado a las instituciones a adoptar medidas extraordinarias para hacer frente a las dificultades que están sufriendo nuestros vecinos, en concreto las personas más vulnerables, las empresas de la localidad, con el comercio y la hostelería, entre otros. Además, el estancamiento de la actividad económica provocado por la crisis y las medidas adoptadas por las administraciones públicas para hacer frente a la emergencia ha dado lugar a una fuerte caída de la recaudación tributaria. Introducción. El Partido Socialista de Euskadi y Ezkerra Hondarribia trabajamos para que nadie se quede atrás con la pandemia del COVID-19 y nuestro objetivo es el que retome la actividad económica con garantías. Sin embargo, esta crisis es también una oportunidad para definir un nuevo modelo de desarrollo económico y apuntalar las bases para un futuro mejor acelerado, proceso que está en marcha, y creando nuevas dinámicas que nadie imagina, pero que sobre todo debemos de lograr salir reforzados para hacer frente a la crisis. De cómo afrontamos la globalidad depende nuestra seguridad y nuestro porvenir. Estamos convencidos de que la respuesta debe ser global, porque si no es así, no será posible el progreso, ya que somos parte del ecosistema. Creíamos tener respuestas para este mundo cada vez más global, pero es evidente de que no las tenemos. No las tuvimos en el 2008. Se aplicaron políticas de recortes. Espero que para la situación actual las respuestas sean diferentes para resolver la crisis. Asimismo, esta pandemia nos ha demostrado que en apenas 2 meses lo importante que es tener un Estado sólido dentro de una Europa fuerte y solidaria, donde los derechos constitucionales protejan las políticas públicas. Hoy somos conscientes de que adelgazar la inversión e investigación, los recortes en sanidad y las privatizaciones en las residencias de mayores y en otros sectores nos ha debilitado fuertemente esta crisis sanitaria y que nos ha golpeado sin piedad.
con la crisis financiera y económica global del 2008, que supuso el final de la burbuja inmobiliaria, la crisis bancaria y el aumento del desempleo en España, se impuso una política basada en el recorte del estado de bienestar, especialmente en sistema sanitario, reformas laborales que buscaban el abaratamiento de la mano de obra de los trabajadores y la imposición por parte de Europa del llamado austericidio. La pandemia a la que nos enfrentamos ha revelado la vulnerabilidad en el sistema sanitario público y la de importantes sectores económicos, y la respuesta no puede ser la misma, debe ser dinámicamente opuesta a la del 2008. Primero, luchamos contra la pandemia con un confinamiento, luego con la desescalada. Ahora nos toca desde nuestro municipio afrontar una crisis de la mejor manera posible, de una perspectiva de dónde vivimos y a dónde vamos. Queremos orientar nuestras acciones. No tenemos claro, pero tenemos claro que debemos de seguir defendiendo el cumplimiento de los objetivos que nos marcamos en el presupuesto municipal del 2020, que es 22.782.334 euros y que aprobamos hace unos meses, además de incorporar en el documento de las modificaciones de crédito en inversiones para una aprobación durante el mes de junio. Vamos a entrar en la nueva fase de normalización, con un proceso de desescalada que de forma progresiva estamos obligados a poner en marcha en el tejido productivo de Hondarribia. Tenemos la afección de esta crisis del sector, en la hostelería, en el comercio y el servicio, que supone más del 80% de nuestra actividad. Partimos de unos presupuestos que abordaban cuestiones de fortalecimiento del tejido industrial y comercial, con iniciativas de apoyo al turismo, las personas, la previsión de obras, el refuerzo de algunos departamentos municipales, pero nos toca completar los presupuestos aumentando la inversión y otros conceptos vía modificación de créditos, una vez aprobado la liquidación del 2019. Toca afrontar las modificaciones de crédito que fueron planteados en los presupuestos de 2020, fundamentalmente como complemento y con cantidades que vienen a la liquidación del presupuesto del 2019 y las remanentes y la tesorería, que son 52 millones. En el capítulo de inversiones se tenía planteados una cantidad de 7.785.450, que añadido a 718.000 sumaban la partida de 8.503.000. No estamos de acuerdo en los criterios de reducción del 20%, mientras que algunas administraciones, como el Gobierno de España, está haciendo un esfuerzo extraordinario. La Diputación Foral plantea una reducción del gasto del 20%. Nos parece positivo que no se vayan a aplicar recortes en los presupuestos de 2020 y, además de aumentar la inversión, vía aplicación de crédito de una cantidad, vía gasto del 5% de 1.115.000 euros. El Grupo Socialista es partidario de aumentar algunas partidas y de mantener todo lo planteado el año 2020, dado que contamos con un remanente de tesorería de 52 millones. Defendemos al ciudadano. En relación a las medidas tomadas durante la primera semana de confinamiento, las ayudas a colectivos que habían perdido el empleo y que quedaban en ERTE, o de autónomos, o personas que dado su cierre, no hayan podido trabajar, se estableció una cantidad de 1.100.000 euros para hacer frente a los alquileres, hipotecas y el establecimiento de una cantidad de 25 euros por persona día mientras dure la situación. El procedimiento que se aplicaba son las AES, las ayudas a las familias. Entendemos que este criterio no es lo suficientemente objetivo. No definía con claridad la situación de cada colectivo y no determinaba las cantidades estándares, como el caso de los alquileres. Tampoco entendemos por qué la ayuda no se establece para un periodo largo de 2 o 3 meses y tener que ser la persona interesada en llamar mes a mes solicitando la ayuda, por lo menos mientras que dure el estado de alarma. En lo referente a las ayudas de los autónomos y el comercio, deben de tener carácter universal. Se estableció una partida de 1.115.000. Pensamos que la ayuda debe haberse dado manteniendo los criterios que planteamos desde el principio de la ayuda de los 500 euros para 2 meses, pero para uno de los demandantes, aligerando los trámites y con criterios que consistía en el cese de actividad y de pérdida de más del 50%. Asimismo, se aprobaba una partida orientada a reforzar el consumo de la ciudad, unos bonos de un valor de 360.000 euros. Estas ayudas requieren el seguimiento para conocer si desde el Ayuntamiento se está cumpliendo las expectativas y están teniendo el fin social establecido, dado la orientación necesaria si no están cumpliendo sus objetivos, es decir, un seguimiento. Y en un caso contrario, aumentar la partida en la ampliación del crédito hasta el mes de mayo. Trabajamos por la ciudad. Vamos a solicitar que se aplique la mayor parte de los presupuestos, teniendo en cuenta que se puedan realizar de todas las circunstancias en las que nos movemos, las cuestiones de movilidad en la calle y sus limitaciones de muchas de las actividades programadas. Los capítulos de inversión deben ejecutarse. También
las subvenciones a organizaciones no gubernamentales. Hay que avanzar en la redacción de las normativas y ordenanzas pendientes. Hay que establecer ayudas a los emprendedores y a los comercios de nueva ampliación en pequeños comercios. Resumiendo, todo aquello que está relacionado con la inversión que contempla la dotación de un IFI en los espacios públicos para facilitar las tecnologías, la reducción de un proyecto de ordenación y las aceras, etc. Hay que redactar la ordenanza que regule los locales comerciales en el municipio, que alguna vez hemos hablado. Hay proyectos que no se pueden parar porque además van en la dirección correcta, proyectos ligados a la movilidad, en el respeto al medio ambiente, como el desarrollo del transporte público urbano y el refuerzo en las líneas ya existentes. Por otra parte, abordar de una vez por todas la renovación y el fortalecimiento de los servicios sociales y que en el caso de Muriate se adecue de una forma definitiva ese edificio. Hay que reforzar el alquiler social con una de las puestas en marcha de una oficina para la vivienda. En este mismo terreno hay que presupuestar la redacción de un reglamento de ayudas al alquiler con presupuestos para este mismo concepto. Hay que iniciar la gestión para hacer vivienda pública poniendo en marcha cuanto antes el proyecto de Tudelenea. El proyecto de música escola que ya hemos hablado antes es un tema que desde luego aún en un momento habrá que definirlo. El de reforzar lo que tenemos es lo prioritario para consolidar el futuro. Como no puede ser de otra forma, la reorientación de las actividades y servicios tiene que estar orientadas a establecer zonas comerciales. Mención especial tiene el concepto del comercio de cercanía, con un papel determinante como generador de empleo, máximo en un pueblo cuya actividad fundamental es el turismo, porque así se diseñó esta ciudad, potenciando los alquileres comerciales para emprendedores, diseñando una normativa local. La apuesta definitiva por una actividad industrial y el aprovechamiento de las 10 hectáreas que plantea el Plan General sean de una actividad industrial, de una forma clara, negociada con el Gobierno vasco, esta posibilidad. Para eso es necesario renunciar definitivamente al proyecto de Zaldunborda, tal y como está diseñado y reconvertido en una zona industrial. El sector primario es otra de las cuestiones a replantearse, estableciendo alquileres de suelo para que los ciudadanos puedan, de alguna forma, establecer una industria agropecuaria. Queremos detenernos en los colectivos más vulnerables. En ocasiones, pertenecen a otras culturas y están encontrando en dificultades para su integración, bien por la precariedad laboral, salarial, bien por sus dificultades con el euskera. Es una cuestión que le hemos hablado muchas veces, pero que no está pendiente. Conviene que podamos establecer una mesa de trabajo con las comunidades educativas para tratar este tema y este asunto. Son carencias que están en el aire y todo también afecta a un buen número de familias vulnerables, que en su mayoría son familias monoparentales y en su mayoría mujeres. La vivienda hondarribía es un bien escaso. Si bien hay muchas casas con posibilidades de ser alquiladas, no hay manera de romper la burbuja. Por ello, sigo pensando que además de las ayudas al alquiler, vía reglamento partidas en el presupuesto, necesitamos de una política rápida de habilitar cuanto antes la vivienda social. A lo largo de muchos presupuestos venimos insistiendo en la necesidad de apoyar a los ciudadanos que están teniendo problemas para pagar los alquileres, fundamentalmente los colectivos que trabajan en el sector de servicios y también jóvenes personas que viven solas, jubiladas, pensionistas con pensiones mínimas. La ayuda al alquiler requiere de un reglamento municipal. Dependiente de las ayudas asistidas, hay que establecer una ayuda con el criterio de renta, que establece el 50% del precio del alquiler. Regular la vivienda de alquiler vacacional como una ordenanza. El Grupo Socialista ya presentó una serie de propuestas en esta línea y algunas fueron aprobadas, otras no. Las retomaremos añadiendo novedades. Anexo de partidas. Nosotros, en las partidas que de alguna forma hemos basado este tema, es el siguiente. Partimos de lo que es la modificación de créditos, bueno, esa propuesta virtual que decimos nosotros siempre, que son los 7.785.000, que es la que aparece en la columna de la derecha, en la cual es verdad que el Gobierno municipal sí hace un esfuerzo, ha introducido elementos importantes. Yo creo que hay modificaciones que introduce, pues por ejemplo, pues el derribo de la Casa de Mute y algunas cuestiones que están planteadas. Pero hay una cosa que otra vez se nos olvida y es el transporte urbano. El transporte urbano automáticamente se ha arreglado. Es verdad que en este momento, pues hablar de transporte urbano cuando quizás no, todavía tenemos que regular algunas cuestiones legales, pues bueno, pues igual se pueden cuestionar. Pero claro, es que en este ayuntamiento las cosas que de alguna forma se dejan en un momento, al final se dejan y aparecen dentro de 3 años, como un tsunami. Entran y luego aparecen como un tsunami. Por lo cual yo mantengo esa posición. Entonces, por eso, de alguna forma entendía de que había unas partidas no se recogían. En todo caso, luego estaba el tema de 1.100.000, pero se traduce en 550.000. El tema de 1.115.000 es verdad, que luego ya aclararé,
que es una partida que va en función del 5% del gasto de 2020, que es un poco lo que se quita de esa partida. Es decir, que la munición de créditos es diferente. Aparece lo de los bonos, que también lo contemplo. El 95% de las exenciones que de alguna forma se establecen. Había una cantidad de 75.000 euros para material escolar. El tema de los 15.000 euros para, por ejemplo, el tema de la conciliación. El tema de Cáritas. Un apoyo a Cáritas de 25.000 euros. Porque, a ver, querámoslo o no, en esta pandemia, Cáritas ha jugado un papel fundamental. Cáritas, la Cruz Roja, el Ayuntamiento han jugado un papel fundamental. Entonces, yo creo que sigue jugando un papel fundamental. Y a veces, pues ciertas deficiencias de este Ayuntamiento a la hora de los pagos, que aunque, bueno, parece ser que últimamente se ha corregido bastante y que hay que agradecérselo a las personas que ha sido posible, pues bueno, juegan un papel. El tema del refuerzo de plantillas municipales, el tema de empleo, por ejemplo, el tema de... Yo he metido aquí lo del ascensor de Madalencárrica, porque es que ya me están diciendo que el tema de lo que es la escalera de Madalencárrica tiene cada vez más accidentes. Igual hay que pensarse de alguna forma hacer un proyecto en esa pared para que de alguna forma hagamos un pequeño ascensor para que la gente pueda subir, porque es que hay una situación en lo que hay. El tema de los alquileres. Hay que reglamentar unos alquileres sociales, aparte de los... Porque, a ver, no nos engañemos, hay 1.400 viviendas de segunda ocupación, pero que de alguna forma son propiedad de una serie de personas y tienen todo el derecho del mundo porque es su propiedad. Pero en todo caso, tenemos que ayudar, facilitar a través del ayuntamiento, a través de un reglamento, porque, a ver, tenemos ciertas posibilidades para poder ayudar, sobre todo a los sectores nuestros, que son sectores servicios con unos ingresos que muchos de ellos andan entre los 900 y los 1.500 euros. Entonces, el tema de las mascarillas. A ver, hemos obligado a la gente a que ponga mascarillas, pero de alguna forma, bueno, no hemos hecho una lectura a la gente, ni a la gente más vulnerable, nos hemos planteado el facilitarle las mascarillas. El tema de música escolar, bueno, eso ya hemos metido 50.000, yo ya sé que por habéis metido 45.000, lo cual me parece muy bien. Y el tema de Tudelenea. Bueno, Tudelenea, la Marri. Bueno, ahora con el tema del plan general es que no sé qué hacer. O sea, ya, bueno, lo voy a poner, pero en fin, ya veo que es una cuestión que está ahí. En todo caso, para finalizar, yo quería hacer pues una pequeña alegación. Y es la siguiente. Entonces, yo lo que planteo en la modificación son, en vez de los 10 millones que he planteado, son 9.460.000, porque 1.115.000 ya están metidos como el 5% del gasto del 2020. Entonces, la partida que yo someto a votación son 9.460.000. Y para finalizar, para hacer frente al confinamiento de la ciudadanía, el gobierno de coalición del Partido Socialista y Podemos ha aprobado una serie de medidas. Se han decretado el pago a autónomos de unas cantidades en exceso de actualidad, exención de pagos de las cuotas de autónomos durante el estado de alarma, los ERTES, para que los trabajadores puedan seguir trabajando el 70%, o sea, han seguido cobrando el 70% de la base reguladora. La prórroga de los alquileres, prohibición de los desahucios, una línea de crédito para el pago de los alquileres en el plazo de 10 días, avales ICO, actuaciones por valor de muchos millones de euros con el fin de que ninguna persona se quede atrás, a causa de la pandemia, y finales de mayo. Y la inyección en Euskadi para contrarrestar el COVID suponía, en todo caso, 646 millones de euros, sin contar con la aportación por parte de la Seguridad Social que supone la ayuda del ingreso mínimo vital para las familias en Euskadi, que supone en torno a 60.000 personas. También las instituciones autonómicas han estado ahí. Avales por parte del Elkarri, ayudas por cese de actividad Lanbide, ayudas al pago de alquiler por parte del Departamento de Vivienda del Gobierno Vasco, ayudas al sector pesquero, ayudas al Departamento de Consumo y Turismo y bonos culturales de la Diputación. Y esas tareas también determinadas. Es un gran esfuerzo difícil de llevarlo adelante si no se encuentra con la ayuda de los ciudadanos, que entienden lo primero, es defender la salud, antes de doblegarse a las presiones de algunos partidos. Sin salud no hay economía. Como Grupo Socialista de Hondarribia estamos trabajando para que nadie se quede atrás. Debemos afrontar el futuro desde la unidad, la solidaridad y la corresponsabilidad. Las instituciones tienen que responder a las necesidades de los ciudadanos, con sistemas impositivos solidarios y distributivos. Debemos de contribuir al futuro sostenible en el tiempo de lo social y de lo económico. Solo lo podremos hacer y tenemos que contar con un concurso del resto de las instituciones por la participación de las asociaciones implicadas. Con esta crisis nos hemos dado cuenta de la necesidad de una administración fuerte. Hay que hacerlo todo bien, hay que tenerlo todo bien atado en cuestiones de movilidad, sanidad, vivienda, salud, atención a mayores,
además de tener un sistema productivo más cercano y controlado. Por ello, desde lo local, debemos de reforzar los diferentes departamentos, tener las ordenanzas al día, afrontar decisiones que vengan a mejorar la vida de los ciudadanos. Bueno, esto es lo que hay. En todo caso, yo ya os he dicho que la propuesta de alguna forma lo reoriento en el sentido de establecerlo por 9.460.000. Eskerrik asko, Josu. Orain Agurtxan hitzek egingo du bere azalpena. Josu, bazpadare, hurrengoan igual mikrofonoa pixka bat hurbildu edo bazpadare, mikrofonoa pixka bat hurbildu, ez da? Bai, lehenik eta behin ahotsan hitzetik eskerrak adierazi nahi dugu aurrekontuetako debate aurretik ez bezala oraingo honetan bilera batetara deitu izanagatik gutxiengoa dela uste dugu, baina aurrekoan gertatu etzen bezala, oraingoan gertatu denez, eskerrak adieraztea justua dela deritzogu eta esfortzu bat egitea, sikera mahai gainean dauden proposamenen inguruan hitz egitea sanoa dela uste dugu eta balioan jarri nahi dugu hori. Beste alde batetik, bai aipatu nahi dugu, guk ekarri dugun proposamena aurrekontuetarako debatean kreditu aldaketetarako proposatzen ziren proposamenak direla eta bereziki 6 esango nuke direla ekartzen ditugun gaiak. Alde batetik guk ere musika eskolarentzako aurrekontuaren handitzea proposatzen genuen. Beste alde batetik eta hori ja inbertsio gisa, zezen plazan aparkaleku bat egiteko proposamena ekarki dugu. Hondarribian arazo nabarmena daukagu ibilgailuak nun uzten direnaren ikuspegitik eta ez dugu arazo horri heltzeko gaitasunik izaten. Beste alde batetik, autobusentzako ere aparkamentu bat egiteko inbertsio bat beharrezkoa dugula uste dugu. Uda garaian aurten ez dakigu zer gertatuko den, baina urtetik urtera arazoak ditugu beti aparkalekuen inguruan bisitatzera etortzen zaizkigun kideen aldetik eta bereziki asko autobusez etortzen diren eta modu desegokian jetxiarazten dituzte autobusetik eta jaso ere, uste dugu hor inbertsio bat egin beharra daukagula. Komun publikoentzako ere urtero eskatzen dugu aurrekontu partida bat jarri beharra dagola. Eta azkenik ez barkatu, Mendelu auzorako plan berezia egiteko ere urgentziaz diru partida bat ezarri beharra dago, auzoaren garapenaren ikuspegitik, eta azkenik, eta hau erretiratzen dugu, zeren aztertu ezin izan dugu oraindik, baina itsasargiaren proiektu bat egiteko ere diru partida bat sartzea eskatzen genuen, eta izandako bileran aipatu zitzaigun proiektu bat badagoela, ez genuen ezagutzen eta jaso dugu. Atzoko egunez konfirmatuta dago jaso dugula proiektu hori, ez geneukan proiektu horren existentziaren berririk, baina jaso dugu orduan 18.000 euroko partida hori erretiratuko dugu. Beste alde batetik, bai nahi dugu adierazi gobernu taldetik egindako proposamenaren valorazio bat, eta ikusten dugu partida batzu jaso direla guk ekarki genitunak, adibidez musika eskolarako kreditua handitzea, komun publikoak egiteko ere partida bat badakar, eta Mendelu auzoko plan berezi bat egiteko ere partida badakar. Horiek ere jasotzea begionez ikusten dugu,
baino badaude baita ere beste partida batzuk guk ez ditugunak onargarritzat edo jotzen. Adibidez, udal kirol instalakuntzak erabiltzagatik, udal kirol taldeek ordaindu behar izatea ez dugu begi onez ikusten, aspaldi esana daukagu hori. Eta, bueno, guk alderdi sozialistak esandakoaz, pixka bat, gauza bat ez dugu konpartitzen. Hemen aipatu da, ez dela aurrekontuaren jetxiera bat gauzatzen, kreditu aldaketa hauekin, baina nabarmen ikusi dezakegu beste urte batzutan ematen den kreditu aldaketak kontutan hartuta, aurten edukiko dugun aurrekontu partida orokorra ez dela aurreko urteetan bezain handia izango. Orduan hor, ulertzen dugu modu faktikoan jetxiera bat badago, aurrekontuaren jetxiera bat badagoela, eta urte amaierako datuak ez ditugu oraindik, ez dakigu zer gertatuko den, agian beste kreditu aldaketa bat proposatuko da hemendik urte amaierara begira, baina balorazio hori 20% jaisten den edo ez, balorazio hori urte amaieran egin ahal izango dugu. Arazoa daukagu dena den, planteatzen diren proiektu eta aurrekontuetako proposamen guzti hauekin. Eta gu daukagun arazoa da sinesgarritasun falta daukagula. Sinesgarritasun falta daukagu zeren urtetik urtera eren bat gutxienez, aurrikusten ditugun gastu guztien eren bat gutxienez erabili gabe geratzen da. Eta udal gobernuak planteatzen duen kreditu aldaketa hauetan ere, bereziki inbertsioen atalean, nabarmen ikusi dezakegu, badaudela aurreko urteetan ere planteatu diren partida berdinak edo gauza berdinak egiteko partidak. Adibidez, lehen aipatu da Amuteko eraikin ura eraisteko diru partida, aurreko urteko aurrekontuetan ere bageneukan eta etzen erabili. Zaindua Gaztelekuko obrak 2 urte daramatza itxita eta ez diru partidarik aurrekontuan izan ez dugulako, aurten ere proposatzen da kreditu gehigarri bat horretarako. San Nikolas zubia berritzeko ere aurreko urtean bageneukan diru kopuru berdina, orain berriro dakarkigu. Kaleko komunak ere aurreko urtean, aurten baino kopuru handiagoa geneukan, aurrikusita. Nekazaritzako azpiegituren inguruan ere bageneukan aurreko urtean kopuru aurten proposatzen den, kreditu aldaketa hauetan proposatzen den kopuru berdina geneukan eta ez genuen erabili. Gure arazorik handiena da sinesgarritasun falta daukagula. Gustatuko litzaiguke planteatzen diren proiektu hauek guztiak egiteko gaitasuna izatea eta egikaritzea. Herri desberdina edukiko genulako, herri hobea edukiko genulako. Baina urtetik urtera badirudi proiektu berak aurkezten zaizkigula, proiektu berak ditugula mahai gainean eta ez dugula herriaren garapen bat egiten. Hori horrela, guk kreditu aldaketa proiektu honi kontrako bozka emango diogu, ez dugulako sinisten hau gauzatuko denik. Eskerrik asko. Ondo, orduan orain udal gobernutik proiektua aurkezteko lan hartuko dugu. Aipatu den bezala, Josu, zuek egindako kopurutan aurkezpenean agertzen dena, bai azaldu zuk ere esan duzu, kopuruak udal gobernuak aurkeztutakoa eta alderdi sozialistak aurkeztutakoa antzekoa dire, kontutan izanek zenbait partida ja eskatzen dituzuen zenbait partida azaldu duzun bezala, ja barruan daudela aurrekontutan sartuta. Orduan, zuzenien jungo naiz, Ogasun batzordean egindako diktamenan
proposatutako 7.660.797 kakotx 10 eurokoa, hau da, alde batetikan, bigarren atalan, idazkaritzan, udal inventarioa 1.000 euro, zerbitzu teknikoak 253.000 euro proiektu desberdinetan, bide publikoan señalizazioa, bide publikoan konservazioa, makinarien alokairua, komun publikoen garbiketa berezia egoera berria dela COVID-19 dela eta kanpusantoan egin beharreko zenbait lan eta material elektriko ere bai. Udaltzaingoan, parkimetron mantenua eta zenbait señalizazio, 71.373 euro, gizarte zerbitzuetan partida desberdina daude, aipatu genuen bezala, igoera bat egingo zela partidan 550.000 eurokoa, talde batetik dugu etxez etxeko laguntza 262.984 kakotx 96 eurokoa, eta baitare gizarte zerbitzutan laugarren atalan badaude gasto gehiago, baina bigarren atalan esan bezala gehituko genuke beste 10.000 euro zatarkan konponketarako gazterian. Kiroletan 880.000 euro, 880 emeretzi kakotx 14 euro, talde batetikan, kiroletan 256.930 kakotx 45 euro, laugarren atala ditugu kiroletan esan bezala 256.000 euro, zenbait diru laguntzak, elkarteri kirol instalazioak erabiltzeagatik, zerbitzu teknikoan garbiketa gehitzen da ere bai COVID dela eta 38.598 eurokoa, kulturan ere bai Hondarribiko musika eskolari 45.000 euroko kopurua ematen zaion diru laguntza igotzea, eta gero gizarte zerbitzutan esan bezala alde batetikan 272.000 euro eta gero beste 550.000 euro alde batetikan gizarte larrialditarako laguntza 250.000 euro eta gehituz familia laguntzak 100.000 euro. Eta seigarren atalan inbertsiotan osotasuneko kopurua 6.053.250 eurokoa da, irigintzan 1.780.000, zerbitzu teknikoan 3.906.000 euro, udaltzaingoan 353.000 euro, eta idazkaritzan 34.200 euro. Guztira, esandako kopurua, 7.667.797 kakotxamak diktamenan agertzen den kopurua. Eta irigintzan, bai, amute 29 iraiztea 200.000 euro, Mendelo Eskapatxulo plan berezi 120.000, proiektuak 315.000 euro, Muliaten gizarte zerbitzuen buleguen proiektua 80.000 euro, Kaputxinoen eraikinen aurreko lur zerrenda desjabetu 50.000 euro, eta proiektu desberdinetan bai daude, Santiago Kalea, Portua berri bitartziaz, bai Santiago Kalea, bigarren zatia, Arrantzale oso ere bai, eta zenbait proiektu ere bai, inbertsioan zatarkan patio estaltzea 65.000 euro, Txeindua Gaztelekuan obra proiektua ja bideratzen ari da 500.000 eurokoa, eta udaletxeko obrak amaitzeko ja falta dena gehitu 250.000 euro. Zerbitzu teknikoan, eskailera mekanikoen zenbait akustetako konponketa 100.000 euro, San Nikolas Zubila berritu 350.000 euro, Amuteko biribilgunearen proiektua 18.200, inbertsioa bide publikoa, hau da, asfaltado kanpaina eta inbier diren lana 2.776.000 euro, brigadako kamioiaren arautegian arabera, lege araberan legalizazio berria 52.000 euro, Txinplauko brigadan egoitzan instalakuntzetan egin beharreko kanpoan materian esleitzeko portxikigi bat, Ilerriko teilatua 36.600 eta inbertsioak argitegi publikoan beste 30.150 euro. Parke eta lorategiak 18.000 euro,
makinaria berria 3.600, goiko errotako teiatu konpontzea 8.600, hondartzan inbertsioak Europa ibilbideko sakarrontzien ateak eta bar, beste 11.000 euro, kaleko komuna 200.000 euro, inbertsioa biteri ikastetxean 40.000 euro, alkartasunaren elkarteko aterpe 70.000 euro, eta arma plazako teiatuaren konponketa 15.700 eta azpiegiturak nekazaritza zenbait azpiegitura 150.000 euro. Udaltzaingoan, aipatu bezala, kopuru zua 353.000 eurokoa da, bai Xabinaranako igokailuko kamarak egokitzea berritzea, eta beste kamarak mantenua berritzea 20.000 euro, eta udaltzainoen ekipen bereraketa, hau da ekipo guziak integratzea, bai irratiak, bai kamarak, bierden sistema guziak dena bateratzea 250.000 euro. Bai desfibriladoreak 18.000 euro, eta furgoneta berria 60.000 euro. Eta idazkaritzatik aipatu bezala, ekipamento zerbitzu orokorretarako 34.200 euro. Eta finantziazioa, altxortegi gerakinetik egingo zen, egin beharreko gehikuntza hori. Orduan dugu bat, alde batetik diktamena, egindako diktamena, ogasun batzordean onartu zen proposamena gobernu taldeak egindakoa, baina lehen taldeak hitz egin da bezala, bakoitza nahi du, bakoitza bere berriro ekarritako udalbatzara proposamena, oskatzea orduan. Hor ez dakit Bilduren aldetik hitzartu nahi den, beste talde guztiek hartu dugu eta iruditzen zait. Bai, batez ere gure iritzia emateko kreditu aldaketa, gobernuak aurkeztu duen kreditu aldaketa txostenaren inguruan. Horre, egia da, ogasun batzordean egin genuen gure iritzien berri eman, eta bide beretik jarraituko dut. Aipatu genuen aurrekontuak negoziatzerako garaian, aurrekontuak kontserbadoreak eta ausardia faltakoak iruditzen zitzaizkigula, kreditu aldaketarekin ez du ikusten aldaketa sakonik egon denik horretan. Baita ere onartutako berdintasun plana modu egokiago batean bideratzeko eta Euskal Herriko udalerri gehienetan dagoen berdintasun teknikari figura hori sortzeko aukera galdu dugula kreditu aldaketa honetan. Datu positibo bezala eta aurreko krisialditik argi geratu zen bezala austeritate planak porrota egin zuela. Oraingoan etortzen zaigu Gipuzkoako Aldundia 20% murrizketa batekin, eta udalak behartu ditu hori murrizketa hori egiten. Eta, kreditu aldaketa honetan, kreditu aldaketa diseinatzerakoan murrizketa hori aurre egin dio, eta modu ausartean gainera Aldundiak kendutako dirua udalak konpentsatuz, ez? Beraz, neurri hori behintzat txalogarria iruditzen zaigu. Eta ogasun batzordean aipatu nuenik gizarte eta udaltzaingo saileko txosten horietan euskarazko txostenean deskribapenean akatsak zeudela, aipatu nuen gaur begiratu dut berriz ere ea akatsoiek zuzendu diren, ez dira zuzendu. Orduan, hizkuntz eskubideen urraketa hauen aurrean elebident zerbitzuak erabiltzen hasiko gara, beste berik ez dugulako ikusten, ez? Euskaraz lan egin nahi dugu eta ahaleginak egingo ditugu hori horrela izan dadin. Besterik ez. Eskerrik asko, beraz, bozketari ekingo diogu, egin den aurkezpenaren araberako bozketa ordena erabiliko dugu, ondo iruditzen baldin bazaizue. Lehenengo talde sozialistarena, gero Agotxanitzena eta gero EAJ-arena. Ondo iruditzen baldin bazaizue, horrela egingo dugu. Bai? Beraz, udal talde sozialistaren proposamenaren bergatu? 4.650. Ez?
Ez, 7 nola zen? 9 seiehun. Ik ez duk lehenengoan ondo esan, bide batez. Nik bezala. 960.000 euroko esan duzu. Bai. 9.960.000. Bueno, ik egindako proposamena. Ik egindakoa. Hori proposatu duk? Bale. Ba horixe. Orduan, aldeko botoak? Kontrako botoak? Beraz, gehiengoz ez da onartu. Agotxanitzek egin duen proposamena. Egintzen proposamenari 18.000 euro kenduta. Ez dela? Bai. Ba, aldeko botoak. Kontrako botoak. Beraz, ez da gehiengoz onartu. Eta orduan, Udal Gobernuak EAJ taldeak aurkeztutako proposamenaren aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioak. Beraz, gehiengoz onartu da. Bosgarren gai hartuko dugu, gai hau ere, seigarrena, gai hau ere, ogasun ondaretak kontutarako batzorde berezitik dator, eta zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak burutzeagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena. Eta hain zuzen ere, ogasun batzordetik datorren diktamenari. Bai, aipatu eta proposatu genuen bezala ogasun batzordean, jabari publikoaren erabilpen pribatibo edo aprobetxamendu bereziaren gaineko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena. Hor guk egindako proposamenean, eskatzen duguna da, alde batetikan bai gaia kontu hartzaileak egindako diruzainak eta teknikariak egindako txostenian bai zelegeri dugun, ezinezkoa zen hasiera batian krisi honen ondoren Foru Aldundiak araua aldatu dunez guk ere aldatu dezakegu eta oharpen juridiko guztiak proposamena ogasun saileko zinegotziak egindako jabari publikoaren erabilpen pribatibo edo aprobetxamendu bereziaren gaineko tasak arautzen duen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena burutu zen espediente hasteko eta orduan proposatzen duguna da arautegi ordenantza fiskala egokitzea eta esaten den bezala 2020ko urtarrilean batetik 2020ko abenduan 31 bitarteko eraginarekin maila aulki eta antzeko tresneriarekin bide publikoa okupatzen tasarengatik, bai erazkina behatala eta leio eta erakusleio edo kanpo erakusmaietako salmenta tasengatik, hau da, erazkina zenatala, ordaindu beharreko kuotaren ehuneko eguna obaria ofizioz aplikatukora. Obari hau esaie erazkinaren behatalean jasotako
kasu honetan kutxazain automatikoki bakoitza bezala tipifikatuko bide publikoaren okupazioangatik. Osea, kutxazainak enduta beste okupazio guztia proposatu zena eta bozkara ekartzen duguna da eguneko eguna obaria izatea. Eta hau, aurrekontutan gauzatuta dago, baina 180.000 euroko borobilduta, kopuruangatik sarreratan aurrikusitan zagona, eta hau obari gisa proposatzen du gobernu taldeak. Bai, hitzekin nahi balin bada. Bueno, hau txanitzu dal taldeak, taldeko kideak jabe gera merkataritza eta hosteleritzako sektoreetako enpresari txikiak normalean Hondarribian, COVID-19ak eragindako itxierarengatik asko sufritu dutela eta beraien sufrimentuak beraiekin lan egiten duten pertsonengan ere eragin zuzena daukala eta hori horrela bide publikoaren tasa ez kobratzea onartuko dugu. Dena den, ez dugu uste justua denik egiten den proposamen hau. Iruditzen zaigu diskriminatzailea dela. Espaitie merkatari eta hostelari guztiei laguntzen. Soilik laguntzen zaie bide publikoa okupatzen dutenei. Eta gainera laguntzen zaie okupatzen dutenaren arabera. Hau da, hainbat eta handiagoa, hainbat eta laguntza handiagoa jasotzen dute. Hainbat eta baliabide gehiago, hainbat eta laguntza handiagoa jasotzen dute. Nabarmen geratzen da, egoera honetan, bide publikoaren okupatzeagatik ordenantza baten beharra daukagula. Alde zaharrerako badaukagu, baina herriko gainerako auzoetarako zabaldu beharreko ordenantza baten beharra daukagula nabarmena da. Bestalde batetik, urte guztira luzatzea obari hau, gure irakurketaren arabera, Itxeki Hondarribia programak eduki duen arrakasta txikiaren ondorio da. Iruditzen zaigu, gauza baten Itxeki Hondarribia programak eta programa horretan ezarritako murrizpenek eragin dutela orain horrelako proposamen bat mahai gainean jartzera. Ulertuko genuke nola ez, itxialdian zehar, erabili ez den zerbitzu baten zerga obari gisa jartzea. Baina urte osorako ezartzen denean, beste komertziante eta beste lokalak dituztenekin aldaera bat egiten da, non batzuk perjudikatuak edo sentituko diren. Dena den, on egingo dienei ondo etorriko zaielako, aldeko bozka emango dugu hau txanitzeko kideok. Eskerrik asko. Besteen aldetik hitzartu nahi da. Orduan, egiten den proposamena bozkatzeari ekingo digu. Beraz, proposamenaren, obaria, urte osorako 2020 urterako egitearen aldeko botoak. Aho batez, onartua. Gaurko zazpigarren gaia, herritarrak batzordetik dator, taupadak gobernuz kanpoko erakundearentzako diru laguntza izenduna sortzeko proposamena. Mahai gainean duguna, eta Gotzone Larrazeri emango diotitza berak azalpena egin dezan. Bai, gai hau ekainaren 11ko herritarren batzordean jorratu genuen, eta batzorde horretan azaldu zenez, gure proposamena diru laguntza izendun bat ematea zen taupadak gobernuz kanpoko erakundeak egindako laguntza eskarari erantzuteko.
ONG honek Boliviako Amazoniako herri indigenen alde lan egiten du, beraientzat garapen proiektuaren bidez lurraldia eta duintasuna eskatuz. COVID-19aren pandemia oso modu bortitzean ari zaie erasotzen Amerikako komunitate indigenei populazio horiek oso baliabide gutxi baitituzte egoera horri aurre egin ahal izateko. Une honetan, osasun materiala eta sendagaiak beharrezkoa direla adierazi digute taupadako kideak. Eta gure asmoa, eskaera horri modu positiboan erantzutea da. Hainbat motatako hondamendi edo larrialdetarako diru laguntza ematea aurreikusten baita. Azaldutako oinarri hartuta, taupada gobernuz kanpoko erakundearentzako diru laguntza izendun bat sortzea proposatzen da guztira 1.500 eurokoa. Ez dakit hitzartu nahi den, bai? Bai, gure aldetik, lehenik eta ben, zoriondo nahi dugu taupadak gobernuz kanpoko erakundeak egindako esfortzua San Ignacio de Moxos herrian, Bolivian, urte luzetan egiten ari den lanketagatik, baina bereziki orain gaixotasun honek eragindako larrialdi egoeran ere esfortzu berezi bat egiteagatik eta herri garapenean den herri hartako biztanleei osasun materiala helarazteagatik, egindako lanketagatik. Besteak beste, arnaz hartzeko gailu bat helaraztea lortu du eta pentsatzen dut, Hondarribiko udalak emandako diru laguntzak ere horretan laguntzen duela eta pozik gaude zentzu horretan laguntza helarazten dela ikusten dugulako. Bestalde, jakin badakigu gobernuz kanpoko 11 erakunde ariko direla gaixotasun edo pandemia honek eragindako larrialdi egoerei erantzun nahian eta jakin dezatela nolabait Hondarribiko udala prest agertu dela laguntzeko eta prestutasun hori ere beste gainerako gobernuz kanpoko erakundei ere beharrean baldin badaude gure neurrien arabera laguntzeko prestutasuna erakutsi zaigu batzordean eta deia ere zabaltzea uste dugu egoki dela. Eskerrik asko. Beste hitzartzerik ez baldin bada, orduan bozketari ekingo diogu. Beraz, taupadak gobernuz kanpoko erakundeari diru laguntza hau ematearen alde. Aho batez onartua. Mozioen atalarekin hasiko gara. Mozioen atal honek 8. gaitik 15. gaira artekoa du eta gero azkenik horren ondoren gobernu organoen kontrol atala etorriko da eta horiek landuko ditugu. Minon, esan nuen bezala 8. gaiari aztergaiari ekingo diogu eta 8. aztergai honek EH Bildu taldeak aurkezturiko mozioa Asturiagako segadaren 46. urteurrenari buruz. Alde horretatik, EH Bildu taldeak du hitza. Eskerrik asko Txomin. Asturiagako erailketaren 46 urteurrena izan zen pasaden maiatzaren 20an eta hori dela eta egin dugu mozioa. Aipatu baita ere erregistroan bere horretan sartu baino adostasuna medio aldaketa batzuk egin ditugula, beraz, orain aldaketa horiek egin ostean onartutako txostena irakurriko dizuet. Hondarribiko Asturiaga hondartzan, 1974an, frankismoaren garail ilunetan diktadurako poliziak 2 gazteak erail zituen eta gaur 56 urte bete dira gertakari lazgarri hori nondik norakoak ezkutatzen jarraitzen dutela. 2016ko azaroan Eusko Jaurlaritzak Euskal kasuan izandako bizitzeko eskubidearen aurkako urraketen argazkiak herriz herri Hondarribia 1960-2010
txostenean argitaratu zuen. Txosten honen azpititulua oroitzapenezko ekintza eta biktimen aitortza sustatzen laguntzeko udalei eskaintzen zaien agiri informatiboa zen. Txosten honetan, gure herrian jaso diren biktimen inguruko zerrenda bat egiten da, biktimak nor eragindakoak diren, noiz, eta gertaerak nola izan ziren deskribatzen du. Josu Zabala erasunen kasua esaterako bertan dago jasota, eta deskribapenean bertan esaten duen moduan, hilketa gertatu eta hurrengo egunetan Hondarribiko udal osoak dimititu zuen. Josuren kasua ezaguna dugu herrian. Bera hiltzuten txokoan bertan plaka bat dago, eta urte luzez, irailaren 8an memoria ekitaldiak egin izan dira. Baita erakusketa eta beste zenbait lanketa ere. Josu, 1976an erailtzuen Guardia Zibilak, eta 2 urte lehenago, artean Franco eta bere erregimenan kerra bizirik zegoela, Roque Mendez Villada eta Jose Luis Mondragon Elortza gazteak hil zituen. Bertsio ofizialaren arabera, Asturiaga hondartzan. Aipatu txostenak, behar beste argitu ez diren kasuak bezala jasotzen ditu erailketa hauek. Eta garaiko prensa frankistan argitaratutako bertsio ofizialak darabilen errelatoa errepasatzen du. Ondoren, kasuaren ingurua barrak hobeto ikertu behar izan ziren, esanez, bukatutzat ematen du gazteen inguruko lanketa. Rockeren zen Jose Luisen familiarekin biltzea nahikoa izan zen bertsio ofiziala gezurtatzeko. Polizia frankistak seme eta anaia gabe utzi zuen Jose Luisen familia, baina Rockeren kasua larriagoa da. 7 hilabeterekin haurdun zegoen alarguna utzi zuen Roque erailtzuen poliziak. Haren alaba den eta Jose Luisen haren alaba den Ainoak eta Jose Luisen arreba den Itziarrek bakardadea aipatu dute askotan. Hondarribiko udalak ezin ditu bakarrik utzi. Biktima guztien helburua da memoria, justizia eta erreparazioa, baina biktima hauek ez dute hasi ere egiteko betarik izan. Beraz, zera eskatzen dugu. Hondarribiko udalak Jose Luis Mondragon eta Roque Mendezen heriotzak argitzeko beharrezko urratsak egin ditzan, Eusko Jaurlaritzaren euskal kasuan izandako bizitzeko eskubidearen aurkako urraketen Hondarribiko argazkian jasotzen den bezala. Horiek horrela, eskaera honen kopia bana bidaliko zaie hildakoen familiei eta Jonan Fernandez jaunari. Jaurlaritzaren giza eskubide, bizikidetza eta lankidetzaren idazkari nagusiari. Eta era berean Hondarribiko udalbatzak herritar zen taldei dei egiten die izan dezaketen edozen argibide, erakunde eta familien esku utzi dezaten. Eta, ez nuke bukatu nahi, familia gogora ekarri gabe, batez ere Ainhoa Mendez urte guzti hauetan pairatu duen bakardadea honetan, seguru aski eta mozio hau hartzen baldin bada, urte guzti hauetan izan duen laguntza bakanetako bat izango da. Eta baita ere bukatu nahi dut udal taldei eskertzen eduki duzuen jarrera entzuterako eta adosterako orduan. Interbentzioetarako txanderekiko dugu, gu behintzat hitz batzuk ere esan nahiko genituzke. Hain zuzen ere, gure ahalegina egin dugulako, iduritzen zaigulako udal honek baditula gabeziak. Askotan gabezi horiei buruz hitz egiten aritzen gera, normala denez gabezi horiek hobetzeko. Baina uste dut udal honek ere baditula azkenek urtetan egindakoetan baditula bertuteak eta alde honak. Eta uste dut alde honenetako bat, hain zuzen ere izan dela, hain dela zenbait urte martxan jarri genuen udal talde guztien arteko bizikidetza taldea. Eta bizikidetza talde horretan egiten ditugun lanak. Batzutan motelegi, beste batzutan bultzaka,
batzutan foro horretan egin beharrean beste foro batzuetan eginda, baina hala eta guztiz ere, uste dut, Hondarribiko udalaren ezaugarritako bat, alor honetan, hain zuzen ere, dela elkarrekin aritzeko ohitura, borondatea eta nahia. Ez besterik gabe aritzeko nahia, baizik eta hain zuzen ere, bereziki, indarkeria, violentzia, jaso duten pertsonen inguruan eta herritarren inguruan hainbat lanketa egin behar direlako oraindik gure gizarte honetan, egin direlako eta egin beharko ditugulako. Eta beraz, talde horren hasieretako lanen artean, egon zen elkarrekin mapa bat osatzearena. Eta elkarrekin esaten dudanean, noski, udal talde guztiak. Eta elkarrekin esaten dudanean, jarri zitzaigun tresnetako bat, hauxe izan zen. Justu, zuek aipatu duzian, tresna. Euskal kasuan izan dako bizitzeko eskubidearen aurkako urraketen argazkiak herriz herri. Hondarribia, 1960-2010. Eta aipatu duzun bezala, Xabier, egia da, bizitzeko eskubidearen urraketak eta politiko-militarrak eta militarrak, komando autonomoak eta etak bizitzeko eskubidearen aurka egindako urraketak, hor pertsona batzuen izenak ematen dire. Eta pertsona batzuk aipatu direnez, uste dut, legezkoa dela, gutxienez txostenean agertzen diren pertsona guztien izenak ere ematia. Hain zuzen, lehenengo izena Alfonso Estebas Gilmain Muñoz baita, bigarrena Rufino Muñoz alkalde, hirugarrena Juan Flores Villar, laugarrena Josef Uxó, eta ondoren, bigarren atal modura bizitzeko eskubidearen urraketak, segurtasun indarrek bizitzeko eskubidearen aurka egindako urraketetan, Josu Zabala Eratxun, eta behar beste argitu ez diren kasuetan, Roque Mendez Villada eta Jose Luis Mondragon Elortza. Eta egia da, horrelako txostenak egitea erresa ez dela izango. Herrian gaia jorratzea ere ez. Nik uste dut gure alde, eta kasu honetan hemen gauden guztion alde, hitz egin behar dugula, iruditzen zaigulako ahalegin horretan aurrera egiteko proposamena bai jarri dugula mahai gainean. Ondoren honen ondotik etorriko diren lanek gero beste lanen bat ekarriko diguten? Ziur. Guk, uste dut, udal modura, beteko dugula, gure ustez, eta pentsatzen dut adostasun handiz, egin beharreko hori 46 urte asko dire, hemen dauden batzuentzat, beste askorentzat ere bai, inon, zalantzari gabe, mina eta sufrimendua bizi duenarentzat askoz gehiago da. Beraz, gure aldetik ere adostasuna dugu eta zentzu horretan gustatuko litzaiguke lehen esan dudan bezala. Pauso honen ondotik, beste erakundek egiten dituzten, betetzen dituztenean beuden lanak, berriro ere etorri eta guk ere horretan jarraitu ahal izatea. Beste Bai, hemen ondo aipatu den bezala, Roque Mendez eta Jose Luis Mondragonen kasuak udalean daukagun bizikidetza batzordean mahai gainean izan ditugu aurrez, eta berriro debate honetara ekartzea guk begi honez ikusten dugu. Izan ere, Francoren erregimen diktatorialaren barruan, polizia operazio baten bitartez, fusilatuta erail zituzten bi pertsona hauek. Bi pertsona hauek, badakigu, ez zutela izan edozein sistema demokratikoan askatasunez edo justiziarako eskubiderik. Hauek erail egin zituzten. Eta hori,
bai dago frogatuta dagoen gai bat. Europan edozein herrialdetan nazien interbentzioek eragildakoak omentzen dituzte. Gaur bete dira 80 urte adibidez, De Gaulek Inglaterratik frantsesei animatu egin ziena erregimen diktatorial horren kontra egiteko. Eta oroitu egiten dute, eta goraipatu egiten dute. Ahotsan hitzetik uste dugu memoria, justizia eta reparazioa merezi dutela sistema diktatorial baten biktima diren Roque Mendes eta Jose Luis Mondragonek, baina baita bere senitartekoek ere. Horregatik mozioaren alde bozkatuko dugu. Bueno, yo por mi parte no tenía ninguna intención de intervenir, porque de alguna forma ya teníamos pactado, o de alguna forma ya habíamos pactado el acuerdo. Me refiero al texto que hemos planteado. Pero bueno, ya que cada uno aquí hace su pequeña introducción, yo simplemente tengo que decir que está muy bien, pero que claro, si nosotros no podemos pasar este pleno sin, de alguna forma, evidentemente, recordar también a la gente que bueno, fueron asesinados en este pueblo. Sí, claro. Y uno es Alfonso Estevaz Gilmay, Rufino Muñoz Alcalde, Juan Flores Villar, José Gouchón y Josu Zabala Eraso. Entonces, dicho esto, yo creo que hay que decirlo, bueno, y lo que está claro es que en el tema del capítulo de la vulneración de derechos en el pueblo de Hondarribia hay, bueno, dos personas, José Luis Mondragón Elorza, en este caso, que son Roque Méndez Villar, alias Poeta o Chapelgorri, o, en todo caso, José Luis Mondragón, alias Morico. Bueno, es verdad que, de alguna forma, en el informe que aparece, hay una cuestión que dice la comisión cuando dice que añade, aunque es en la investigación, añade que no consta a la comisión que en el momento del suceso se hubiera producido una alteración armada por parte de los ocupantes de la embarcación, a pesar de que las circunstancias que rodean el caso hubiesen requerido una mayor investigación. Es decir, que de alguna forma sí reconocen que hay que hacer una mayor investigación. Bueno, entonces, en ese hilo, de alguna forma, la posición nuestra es de que de alguna forma estamos de acuerdo con la moción, un poco siguiendo también la investigación, o por lo menos la filosofía y el criterio que establece el mismo documento, en el sentido de que lo que recomiendan aquí es que, a pesar de que las circunstancias que rodean el caso hubiese requerido una mayor investigación. Entonces, bueno, en ese sentido, yo creo que, bueno, pues llegar a un acuerdo en el sentido de que hay que aclarar o establecer y de alguna forma emplazar a la comisión que se investigue esta cuestión, bueno, pues evidentemente todo el mundo tiene aquí derecho a que se investigue y cuando de alguna forma haya una duda, pues yo soy el primero y el ayuntamiento también en este caso está claro. Bueno, dicho lo dicho y dicho el acuerdo, yo creo que estamos en este sentido, en esta misma línea, estamos de acuerdo. Mila esker. Orduan, bozketari ekingo diogu eta egin den proposamenaren aldeko botoak aho batez onartua. Bederatzigarren gaia dugu, Bildu Udal taldeak aurkezturiko mozioa udalak bilera publikoak egiteari buruz. Zuena da hitza. Eskerrik asko. Hemen ere adostasunaren izenean erregistroan sartutako txostena aldatu dugu, beraz aldatutako txostena irakurtzeari ekingo diot. Tresna berriak egoera berri baterako. Garai bereziak bizitzen ari gara azken hilabeteetan. Izurri egoerak gure ohitura eta lan moldeak aldatzera derrigortu gaitu. Harreman sozialak, mugikortasuna, zaintza, aisia, konsumoa.
Eragin sakona edukitzen ari da egunerokoan, eta argi dago gerora begira arrasto sakona utziko duen arrakala sortua dela. Askok normaltasun berria ideian kondentsatu dute izurriaren osteko errealitatea. Argi dagoena da, izurri egoera hau gure jarduna baldintzatzera etorri dela. Etxe hau, Hondarribiko udala alegia, Hondarribiar guztion etxea da. Eta bertan biltzen garenok herriaren zerbitzura gaude. Birusak harremanak eta mugikortasuna baldintzatu ditu, batzuetan gehiago, bestetan gutxiago, eta eraikin fisikoa batzuetan eskura egongo da eta bestetan ez. Batzordeak, udalbatzak, bilerak batzutan egin ahalko dira eta beste batzutan ez. Momentu zailek ez baute egoera pairatzen ari den hori akabatzen, indartu egiten dute. Eta ez du uste COVID-19ak Hondarribiko udalaren lana eta jarduna pikutara bidaluko duenik. Horren adibide garbia izan da, bertan lana egiten duten langile guztiek erakutsi duten borondatea eta kemena, egoera irauli eta zerbitzu bikain bat eskaintzen jarraitzeko. Udal taldeok ere arrastoan sartzeko ahalegina egin dugu, inoizko bilera gehien izan ditugu eta teknologia berrietan lizentziatu eta bukatu dugu. Tresna berriak ezagutu eta erabili ditugu, lan molde berrietan ibili gara eta egoera zail honi aterabideak aurkitzen ibili gara eta gabiltza. Tresna berriak, aukera berriak eta egoera ezegonkor honen aurrean eskura ditugun baliabide berrien inguruko proposamena egitera datoz. Ezohiko jardunean ibili gara lanean, birusak herria ukitu zuenetik. Udal batzorde eta bilerak bertan bera geratu dira eta alderdiek krisi gabinete tankerako bozeramaile batzordetan bildu izan gara modu telematikoan noski. Jorratutako gaiari zegokion arduradunarekin biltzeko aukera izan dugu eta egoerak ez gainditzea lortu dugu. Baina argi dago ez dela denbora luzaz mantendu daitekeen dinamika bat. Udaletxean, martxan dauden batzorde, talde eta udalbatzak bertan bera geratu dira. Ondorioz, zaildu eginda gure eguneroko martxa. Gure proposamena argia da. Aurreko egoerara bueltatzea ezinezkoa izan da ere, tresna telematikoek ahalbidetzen dute biltzea eta gainera aukera berriak ere irekitzen dituzte herritarren irisgarritasuna eta parte hartzea sustatzeko adibidez. Eta nahiko nituzke zerrendatu onura, proposamen honen onurak ez. Proposamen ausarta dirudi, baina egia da, ingurura begiratzen badugu, gero eta ohikoagoa bilakatzen ari dela udal ezberdinetatik streaming bidezko emanaldiak ematea. Irun edo Donostiara begiratzen badugu, telebista bidez ere jarraitu daitezke emanaldiak. Hori gehiegitxo iruditzen zaigu, baina tresna hauek duten eragin positiboa zerrendatzea gustatuko litzaiguke. Lehenengoa, irismena. Gero eta zabalduago dagoen sentipena da. Udala herritarrengandik urruti dagoen instituzioa dela. Bertan egiten dugun jarduna etxe bakoitzera eramateko bidea irekitzen diogu tresna honek eta horregatik diogu positiboa dela. Bigarrena, gardentasuna. Udaletxean herritarrei eragiten dien erabaki asko hartzen dira. Modu orekatu eta justu batean hartzen saiatzen gara guztion artean, markatu. Talde bakoitzak bere ikuspegitik, baina garrantzitsuena iruditzen zaigu erabaki horiek nola hartzen diren jakiteko aukera izatea. Gardentasun hori tresna berriek areagotu dezakete. Hirugarren, parte hartzea. Aipatu dugu udala herritarrengana gerturatzeko moduan jartzen gaituela tresna hauek. Gertutasunak konfiantza ematen du normalean, eta konfiantza hori parte hartzean bideratzen da askotan. Parte hartzen duen herri bat, herri saretoago eta gertukoago bat dakar. Normaltasun berri izena jarri dioten egoera honetan beharko dugun ezaugarria. Eta laugarrena, kontsultatzeko aukera. Tresna hauek erabiltzen baditugu, egindako bilera eta batzar guztien artxiboa osatzen joango gara. Hartara etorkizunean lantzen ari garen edukiren bateko kontsulta bat egin nahiko bagenu, istan batean bilaketa egiteko aukera irabaziko genuke, akta ezberdinetan bilatzen
egon beharrean. Beraz, mozioaren zioa, hau esan da, zaila ezberdinetan bereizten dugu proposamena. Eta lehenengoa da hau udalbatza. Ezinezkoa izan da, onartuta genuen udalbatzen maiztasunaren inguruko agenda betetzea. Eta ulertzen dugu, orain artean egoera berriari erantzuna ematea izan dela lehentasuna. Horrez dago dudarik. Baina aipatu bezala, egoera berri honetan birusaren hedaduraren erkidegoaren fasearen edo dena delakoaren arabera, batzuetan modu presentzialagoan, edo bestetan modu telematikoagoan lanean jardun beharko dugu. Eta adituen arabera, egoerak luze jo dezake gainera. Beraz, gure proposamena egoera okerrenean jarri eta konfinamendutik modu telematikoan lana egiteko tresnak prestatzea da. Hartara ez gara momentuaren berezitasunaren esku egongo. Horretarako, badakigu udal gobernutik zuzeneko emanaldiak egiteko zenbait froga egiten ari direla, eta uste dugu hori dela bide egokia. Beraz, hau da gure eskaria. Udalbatza jaso eta grabatzeko tresna telematikoak prestatzea. Udalbatza zuzenean jarraitzeko tresna martxan jartzea, YouTube edo edukiak streaming bidez eskaintzen dituen beste edozein plataformen bidez. Aurrera begira, herritarrek udalbatzetan parte hartzeko aukerak aztertu eta udalaren barne araudian finkatuko dira. Eta batzordei dagokienez, era berean, udalaren informazio batzordeak igortzeko aukera baloratuko da. Pandemiak eragindako egoerak etxetik lanera itzultzera behartzen badu, eta bilera presentzialak onartzen ez badira. Orduan, mozioa irakurrita, esplikatu nahiko nuke pixka bat egin dugun lana, adostasunari begira. Mozio hau idatzi zen pandemiaren egoera gogorrenean. Orduan, erregistratu genuen geroztik, gauza asko pasa dira, eta tartean udal gobernuak ere tresna ezberdinak prestatu ditu. Maila batean edo bestean. Gainera, mozioaren espirituarekin bat zetorzen zenbait ekimen ere izan dira, ez? Adibidez, ogasun batzordean bilera telematikoa egiteko aukera egin genuen, eta, gaur ere hemen gaude, zuzenean emititzen, beraz, ikusten dugu udal gobernua ere jarri dela horretan. Orduan, hori modu positiboan ikusten dugu. Aipatu baita ere, oposizioko beste alderdietatik aspaldi egin den eskaera bat izan dela, adibidez, Josuk ere askotan eskatu izan du zuzenean emititzea, ez? Eta hori, eskertu zuei eduki duzuen prestutasuna hau onartzerako. Eskerrik asko beste norbaitek hitza hartu nahi du. Orduan, bozketari ekingo diogu. Beraz, proposamenaren alde, hau batez, hamargarrena dugu, oraingo gaia, eta Botxanitz udaltaldeak aurkezturiko mozioa Hondarribia eta glifosatoari buruz. Botxanitzek, hitza. Gaur mozio hau ekarri dugu pixka bat, ikusita herritarren artean geroz eta kezka nabariagoa dela glifosatoaren inguruan, eta gu bere jabituago daudelako. Bai? Esaten bai? Bai? Bai. Hori, esaten nuen bezala gu bere jabetuta gaudelako glifosatoaren erabilerak ekar ditzazken arazoetan.
Glifosatoak ez du hautatzen. Landare familia gama zabal bat deusestatzen du. Izan ere, glifosatoa laborantza mirari bezala ezagutzen da, eta hau ere, 1974 urtetik komertzializatuta dago, Monsanto artxi ezagunak kaleratu zuen. Eta 2000 urtean iraungitu zitzaion patentea, eta ordutik enpresa anitzek produzitzen dute. Honek ekarri du bere prezioaren jaitsiera, eta honi lotzen baldin badigu bere efikazia, egoera zein da, mundu mailan gehien erabiltzen den herbizida dela glifosatoa. Nazioartean urteak daramate produktu kimiko honen inguruan ikerketak egiten, eta ikerketa horietatik ikusi dugu lurra kutsatzen duela, eta ez bakarrik lurretik filtratu eta ura ere kutsatzen duela. Ez hori bakarrik, baizik eta gaitasuna dauka produktu honek lurrean eta gurean irauteko. Ikerketa horien ondorioz ere ikusi dugu, bai intsektuak, bai erleak eta hau eta elikatzen diren animalietan, edo animaliengan, kalte ikaragarriak betetzen dituela, eta beldurgarriagoa dena da, gizakien elikakatean sartu dela. Ziurrazki zuek askotan gozalduko dituzue zerealak, zereal gehienetan glifosatoa dago. Eta azken aldian elikagai bat ikertzen den bakoitzean, lagin gehienetan glifosatoa topatzen da. 2019 urtean, Science Direct aldizkariak Monsanto eta Bayerri min handia egin ziren ikerketa bat plazaratu zuen. Bertan, ondorioztatzen baitzen, glifosatoari esposizioa zuten pertsonengan, minbizia jasateko edo pairatzeko portzentaia nabarmen igotzen zela, 1,41, alegia. Baina, ikerketa honek ematen digun informazio kezkagarriena ez da hori. Ez dutela pairatzen glifosatoa manipulatzen duten ekoizle edo lorezainek bakarrik, baizik eta landa eremuetatik paseatzen doan edo nork, edo hirietako parkeetan edo lorategietan denbora pasatzen duen edo nork. Beraz, ikusita elikagai katean dagoela eta gure hirietako parkeetan egoteagatik ere esposizio hortara sometitzen garela, esan dezakegu ia populazio guztia glifosatoaren eragina jasaten duela. Osasunaren mundu erakundeak minbizia eragin dezaken sustantzia gisa sailkatu du, A2 taldean sartu. Honek esan nahi du, 5 kategorietatik 2. sartu duela zuzenean. Europako Batasunak 2017 urtean glifosatoaren erabilera 2022 urte arte onartu du muga askorekin. Hain zuzen, haurre eskoletan, parkeetan, ospital inguruetan eta hirietako beste hainbat eremuetan debekatuz. Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak iritzi zuen glifosatoaren toxizidadeari buruzko txosten eta informazio guztia publikoa izan behartzela, osasunarekin eta ingurugiroarekin harremanetan zegoenez ezin delako izkutatu informazio hori. Hurbilago, Espainiar Estatuan produktu fitosanitarioen erabilera 1311/2012 errege dekretuak arautzen du. Milaka salaketa izan dira glifosatoa erabiliz ekoizten duten enpresen kontra, pertsonengan eragiten duen gaixotasunengatik. Estatu Batuetan, milaka. Eta arrazoia ematen dien epai asko daude, baita Frantzian ere. Europan badaude herrialde batzuk debekatu dutenak zuzenean, adibidez, Austriaren kasua. Baina beraien erabilera asko mugatu duten beste herrialde asko daude ere, bai, Italia, Holanda, Alemania. Ez dugu hain urruti joan behar, erabilera hauen mugak edo erabilera honi debekoak ikusteko adibidez, Hendaiako udaletxeak berriki erabaki du ez duela glifosatorik erabiliko. Badakigu, Hondarribian, herriko hainbat eremu publikoetan erabili izan dela eta oraindik ere erabiltzen dela. Batez ere, belar txar horiek zaintzeko edo kudeatzeko ez da. Agian momentu interesgarria da, kontsortzioaren bidez, edo beste bide batez, Hendaiak aurrera eman duen ekimen hori ezagutzeko, edo hurbilegotik ikusteko, ez?
Horretaz aparte, ikusi dezute, mozioan gehitu ditugula bi txosten, bat komisiones aurrerasena, Aragoi inguruan egindako lanketa batena, eta bestea ekologizazioen akzionena. Eta bietan proposatzen dira glifosatoa alboratu eta kaltegarriak eta kutsakorrak ez diran beste teknika edo produktora ditzen. Bai? Bai, azkenik, komentatu nahi dugu formakuntza eta kontzientziazioa oso garrantzitsua dela uste dugula. Berez, alternatibarik egokiena, sinplena eta onuragarriena izango zen gizakiok naturarekiko dugun harremana birplanteatzea. Askotan belar txar deitzen diegun horiek ez dira hain txarrak, askotan gaizki deitzen diegu belar txarrak, oso funtzio importantea betetzen dute. Adibidez, plagak ekiditen dituzte, karbono dioksidoa absorbitzen dute, eta, beste mila gauza, ezta? Hau da, nolabait, iritsi beharko ginateke estetika, bizikalitatea eta bioanistasunaren arteko oreka batetara. Urrun gaudela badakit, baina hori izan beharko litzateke pixkat gure helburua. Bitartean, proposatzen dizkizuegu, udalbatzari konpromiso batzuk hartzeko proposatzen dizkizuegu. Hauxe dira. Hondarribiko udalak ez du glifosatoa osagai duen produkturik erabiliko herriko belardi, parke eta lorategietan. Hondarribiko udalak azpikontratatuko lorezaintza enpresari glifosatoa osagai duen produkturik ez erabiltzeko eskatuko diogu. Europar Batasuneko legedia errespetatuz, udal araudi bat egingo da osagai hori duen produkturik erabili behar duen edonor legedia errespetatu desan eta kutsadura kalteak herritarrak pairatu ez ditzaten. Eta azkenik, informazio kanpaina egingo da Hondarribiar orok ezagutzea izan desan bitarteko ekologikoak egokiagoak direla beti gure ingurune, osasun eta bioanistasunaren ikuspegitik. Zuri, beste norbaitek hitzartu nahi luke. Bai, txalo. Arratzaldeon denekri, erantzun gure udal talde honek, ja gaudela gobernuan erantzun dizut. Esan genezake, gure subkontratak bai elai eta bai txinguiko urak, elaiek erabiltzen momentu puntualetan erabili izan du, egia zen zure zerbitzu teknikoak brigadatikan ari dela frogak egiten beste produktu askorekin, bilatzeko zein den egokina, eta ja zaukaten buruan urte bukaerako kendu behar zutela. Hori damate lantzen ja urte pare bat, beste produktu ezberdinekin, eta esan genezake, erabat ados, udal honek ja produktu hau gehiago ez duela erabiliko. Elaiek gauz bere egin du, konpromiso hori hartu du, eta Hondarribin ez du produktu hori erabiliko. Eta esan genezake, enpresa potentena dakaguna txinguiko zerbitzioak, damala 3 urte erabili gabe. Produktu hori Hondarribin, eta ez Irunen. Orduan, erabat ados gaude zuen indako mozio honekin, eta jarraituko lantzen, saiatzen, gutxienez, herri honetan ez erabiltzea. Ja, partikularrak ez erabiltzea asko zailago da. Orduan, informazio hori emango dugu. Bale? Mila esker. Bai, azten horbaitek. Orduan, bozkatzari ekingo digu. Beraz, agotxan hitzu udal taldeak aurkeztutako mozioaren alde. Hau batez, onartua. Hamaikagarrena dugu hurrengoa, EH Bildu udal taldeak aurkezturiko mozioa pandemiaren osteko legealdi berriaz. Zuena daitza. Eskerrik asko. Hemen diferentziak agertuko zaizkio
mozio honetan eta kontramozio bat izango dut guzti. Argi dago sortutako COVID-19 deitzen den izurritea sortutako osasun krisia eta ondoren ekonomia eta gizarte krisia markatuko duela legealdia eta gure ustez Bilduren ustez honen markatuko du legealdi berria. Hori horrela eta gainera elementu nik uste udalbatza honetan badauzkagu elementu askoak eta proposamen asko adierazten dutela aldaketa kualitatibo bat gertatzen ari dela. Eta begiak ireki behar ditugula. Guk aurkeztutako mozio honen bitartez, ez da bakarrik udal honetan, beste askotan aurkeztuko dugu berbera, planteatu egiten duguna Hondarribian ekonomia azkeneko urteetan turismoak hartu duen pisua gehiagizkoa dela gure ustez, eta ikuspegi zabalago hartu behar dugu. Ostalaritza, merkataritza, higiezin agentziak, itsaskirolak, aholkularitza eta turismoari lotutako negozioak zabaltzeaz gainera harago begiratu behar dugula eta aztertu behar dugu pandemia honek uzten digun, begien aurrean uzten digun arazoak. Uste humiltasunez aztertu behar dugula eta hemen Hondarribia gogorarazi behar du, askotan asko egiten zaigu, gu oso arrogatu gure arrantzaleekin, arrantzarako bigarren portua, portu garrantzitsuena dela, gure herrialdean. Lehenengo sektorea nahiko baztertuta daukagula, baina krisi honetan erakutsi du garrantzi berezia hartu duela, eta lehen estitxuk aurkeztutako mozioen aritik oreka bilatu behar dugula, eta oso importantea dela. Eta hori horrela proposatzen dugun irakorriko dizuet. Gure proposamena zein den Hondarribiaren garapenerako maila osatzea. Udal gobernuak sustatu eta gidatutako maila, nun alderdi politikoek eta hiriko eragile ekonomikoek, sozialek, kulturalek eta bestelakoek parte hartzen duten. Hau da, arrantzalek, ostalariak, denda txikien jabeak, alderdi politikoak, sindikatuak eta ardura duen hororekin egoera berriak alik eta argien aurreikusteko eta behar diren ekimenak erabakitzeko. Erronkolatzak datozkigu, uste dugu inok formula magikorik ez duela, eta denon artean planteatu behar dugula irten bidea. Beti ere justizia berdintasuna eta zoriontasuna bilatzeko argi daukagu, behin, lankidetza hiritarren parte hartzea eta gardentasuna direla zinesteko tresnak biharretziko Hondarribia eraikitzeko. Pandemia honek agerian utzi ditu gauza asko eta bestea beste ze distantzia dagoen erakunde publiko eta herritarren artean. Eta lehen, ikuste igorrek aipatu izan duela, erakunde publikoek gero eta garrantzi handiago hartzen dutela. Ildo hortatik doa gure proposamena. Eta besterik gabe gero jeltzaleen taldeak aurkeztutako kontramozioa eztabaidatzeko aukera izango du, guk eureari babestea eskatzen dugu, eta ez gaude noski jeltzaleen mozioaren aurka. Baina, iruditzen oso ezoiko funtzionamendua da mozio bat, kontramozio bat aurkeztea. Gauza bitxia gertatzen dira Hondarribian eta New Yorken. Eta hori da, gonbidatu nahi dizuegu gure proposamenaren alde egiten. Eskerrik asko. Guk behintzat ez dugu hartu hori erabilera izan ditzakegun gauza bitxienen sailean sartzeko moduan. Bakarrik, bat espaldin bagatoz egiten den proposamenarekin, gure proposamena egiteko eta adierazteko eskubidea ere badugula esan nahi nuke. Bestela, ez dakit,
Ez dakit, batzuk bakarri dute proposamena egiteko aukera. Ez dakit, hori bai bitxia iduritzen zaira, da demokrazia. Gure aldetik, adierazi behar dugu, noski, diagnostikoaren zati batzuk partekatzen ditugula, mionez guztia. Eta horregatik, iduritzen zaigu, adierazin behar dugula. Eta adierazi behar dugula, bat, eta uste dut, ja, esan dela, bai gogorarazi behar dugula, izan dugun pandemiaren aldi gogorrenean, elkarrekin aritzeko beste modu batzutan aritu garela. Eta elkarrekin aritze horretatik, nik uste dut gauza onak etorri direla, onurak etorri direla. Ondorio batzuk eratera ditugu gu, eta batzuk esaten dudan bezala partekatzen ditut. Hori bai esan nahi duela, eta alegina ez du gobernu taldea bakarrik egin, beste guztiek ere egin dugu, udal taldeok. Zergatik, hain zuzen ere ikusten dugulako, gure herri zerbitzuaren zentzua hori dela, ez? Horren ondoriotako bat bai izan dela esatia, hau ez da bukatu. Inork ez daki noiz bukatuko, inork ez dakigu. Izango ditugu zera batzuk, markagailu batzuk, esango digutenak, alor batzutan, hobeto goazela, inork ez dakigu. Gu, eta nik ere bai esango nuke, horretan errealitateaz dugun ezaguera, uste dut, oroar, eta ni Hondarribiko udaletxean nabil, beste erakunde batzutan ere bai, eta uste dut, honek erakutsi digun gauzetako bat izan dela, errealitateaz dugun ezaguera hobetu behar dugula. Horretan, ados. Eta eraberian, beste neurri batzutan saiatu behar dugula, eta beste proposamen batzutan saiatu behar dugula, bolada batez. Ez dakigu, agian, honek erakutsiko digu hau dela egokiena, eta horretan egin beharko dugu. Guk dugun ikuspegian, uste dugu egokiagoa dela, udalaren funtzionamenduari begira, udalak zerbitzu egokiagoa emateko, lantalde politiko batzuk abian jartzia. Hor dugu behar bada desberdintasuna. Ez dut uste gauza bitxia denik hori esatea. Esate baterako aritu baldin bagera, azkeneko hilabeteotan pertsonak eta familiak ardatzean, ekonomia sustapena ardatzean, kultura kirolak eta jaiak egia da hori baztertusiago gelditu zaigula. Ja, mai gainean dugu eta datozen hilabeteotarako horrek bere indarra hartuko du mugikortasuna eta hondartza, beraz lau ardatz horietan ibili gera. Eta zer da proposatzen duguna? Lau lantalde sortzia. Zertarako helburua? Pandemiaren jarraipena egiteko, egoeraren, guri dagokigunez behintzat, egoeraren jarraipena egiteko, gaiak aztertu, proposamenak egin, eta esaten non bezala, zinegotzien arteko lantaldeak izango direnez, gero informazio batzordetara, adibidez, proposamen horiek eramateko. Gure proposamena da, lantalde politiko hauetan, udaltalde bakoitzeko ordezkari bana izatea. Beraz, gure ohiko batzordeak union arintxeagoa izango litzatekena, funtzionamenduan. Bai, udal gobernukide batek gidatuta, horretan bat gatoz, lantalde hauek noski, eta hiru aldiz esango dut, herriko eragileekin kontsultak, bilerak, lanketak egiteko aukera izango dute. Hori da guk proposatzen duguna. Ze maiztasunarekin? Guk proposatu dugu hilean behin. Lantalde bakoitzaren funtzionamenduan ikusiko da maiztasun hori handitu behar den, beste harreman horiek nola gauzatu behar diren. Nik uste dut, ez dela gai bakoitzaren, edo ardatz bakoitza hartu ezkero, ez dela berdina
pertsonak eta familiak ardatza esan dezagun, gizarte alorrean aipatu izan duguna eta ekonomi sustapenarena, zalantzarik ez talde bakoitzak adierazi beharko dula. Dituen beharroiek zein diren eta nola bideratzen dituen eta ze proposamen egiten dituen. Noiz arte, esan dizugu, guk erabakitzen dugun arte. Egoeraren irakurketan, aldaketak sumatzen ditugun arte. Edo agian horrek, lehen esaten nuen bezala, arintasun bat ematen baldin badigu, agian, agintaldian zehar horrela funtzionatu ahal izango dugu. Eta horixe da gure proposamena, eta horregatikan, iruditu zaigu, ez garela hori egiten duten lehenengoak, esan edut antzeko proposamenak beste udaletxe batzutan egin dira, bakoitzak bere ezaugarriekin, minon egin dira, eta ikusten dugu hemen ere egin genezakela. Nik uste, Alkatejanak esaten duena eta hemen bitxikeriak udalbatza honetan ikusi ahal izan dugu prozesuak aurkeztu izan direla mozio desberdinak eta transakzionatu egin dira, eraldatu eta bozkatu. Normalean, prozedura aldetik ere ustez, ez da ohikoa mozio baten barruan aurkezten direnien udal gobernuko taldeak berri bat proposatzea, zen nolabait kontrajarri egiten du eta desitxuratu ematen du behartu egiten dela bozketa bata bestearen aurka. Nik badakit hemen borondatea bestelakoa dela, baina realitatean dira bi mozio eta bere horretan aurkeztu behar izango lirateke bi mozio izaera desberdinetakoak, zio desberdinetakoak, eta hori, orain bozketa egiterakoan ematen du baten alde bozkatzea, bestearen kontra bozkatzea, eta hori da bitxikeria. Ni segitzen dut pentsatzen ez dela ohikoa. Udalbatza honetan ikusi ahal izan dugu, gobernuak aurkeztu egiten ditu zenbait gauza, kontrol organoa izaten da udalbatza berez, eta zenbait gauza izan dira, hemen ikusi izan dugu informatzeko, eta udal gobernuak informatu egiten du, zer egin duen, eta beste proposamenak izaten dira, ordenantzen aldaketak hemen ikusi izan dugu, egokitzapena, eta horiek udal gobernuak proposatzen ditu, berez ez dira mozioak, baina eztabaidarako izaten dira, eztabaidatu egiten dira, eta onartu, hola ez. Eta kasu horretan, oposizioak bere iritzia eman dezake, baina bere bozketa kasu horretan ez dago alternatibarik. Kontraordenantza bat aurkezteko aukerarik, egin dezake bere proposamena eztabaidatu, konsiderazioan eta eskatu. Nik segitzen dut pentsatzen, eta arautu beharko genukeena, hobetu izateko, udalbatza honetan nik uste legealdi honetan behin nik uste hobetzen ari garela gure jarduera eta gaitasuna erakusten ari garela, kapaza garela adosteko zenbait ezuten eta bide honetik doa, baina bai arautu beharko genuken debatea eztabaida faltsuak ez planteatzeko eta nik uste hau dela horietako bat. Ados ez egotea, naturala eta normala izaten da, hemen kontua ez da inori ukatzea bere iritzia ematea, ez da ere proposamenak aurkeztu ahal izatea. Baina forma aldetik ikuste hobetu daiteke. Alegia, gai honen gainean beste mozio bat balego, hori izan beharko litzateke alegia, beste mozio bat izatea. Berriz ere planteatzen dut, hemen orain bozketa ematerakoan, pentsatu nahi dut, egingo dela lehengo bat eta gero bestea, eta aukera izango dugu, kontraesana teorian, behintzat demokraziaren izenean, biak onartu zitezke, edo biak baztertu zitezke. Baina tamalez, gai zerrendan, aurkeztu egiten da EH Bilduk aurkeztutako mozioaren puntuan, nor eta udal gobernua talde nagusiak aurkezten du
EH Bilduk aurkeztutako proposamenari kontraproposamena. Eta hori berriz esaten dut, ez dut uste ohikoa denik. Iritzia hor gera dadila, eta bozketa egiteakoan, eta horrezegatik hartu dut hitza, aurkezteko, bozka dezagun lehenengo EH Bilduk aurkeztutako mozioa, eta gero udal gobernuak aurkeztutako mozioak, ez dut esango kontramozioa, biztan da kontramozioa dela, mozioa, esterik gabe, argitzearen. Ni hobetzeko aleginarekin prest, eta nik uste dut bozeramale batzordean argituko dugula. Nola egin dezakegun, gainera helburua justu ez da inor mintzea, bai, bakoitza bere posizioa gertzea, eta gau, mozioekin bestela gertaliteke, eta bakoitza dago lekuan dago, nio gertaliteke esate baterako, mozioari ezezko eman behar izatea bazen bai kontutan ados ez gaudelako, beste batutan, bai, transakziorako bidea egiten ari gera, eta nik ez dakit beti hori posible izango den. Ez dakit desiragarria litzateken, baina halaxe da, hori aztertzeko zalantzarik ez. Beste proposamenak, esan nahi dute adibidez kreditu gehigarriaren aldaketan beste proposamen batzuk egin diren bezala, pentsatzen genuen, horrela egitea, ez inor zapaldua sentitzeko asmoarekin. Gero, hemen badago kontu bat, eta egia da, abstentzioa erabili daitekela. Normalian, udalbatza hau, beratuta dagoen moduan, abstentzioaren zentzua, ez da berdina izaten udal talde guztientzat. Berez abstentzioak dauzkan alde askotarikoak, kontuan hartzeaz gain. Hori ere ulertzen da. Eta, esate baterako hori ere hortxe dago. Uste dut hori beste debate badela, eta zentzu horretan bilatuko dugu modu egokiagoa, bai, mozioak aurkezteko, bai, zentzu horretan, denek adierazteko gaitasuna izateko. Orduan, barkatu. Bai. Gure aldetik ez dugu ikusten hainbeste desberdintasun dagoenik bata eta bestearen artean. Ikusten dugu borondate bat adierazten dela pandemia honek eragindakoei aurre egiteko. Eta ikusten dugu borondatea dagoela udal talde politikoek eztabaidatzeko, baina udal talde politiko ez gain eragileak, bai auzoetako eragileak edo teknikariak diren eragileek ere nolabait parte hartzeko borondatea erakusten dela bi proposamenetan. Guretzat hori garrantzizkoa da. Esan nahi dut. Jarri gaitezke hitz egiten edozein gairi buruz. Eta segurenik gu baino askoz ere gehiago dakien jenderik egongo da gure herrian. Eta bide eman behar diegu parte hartzeko eta ekarpenak egiteko. Aberaztuko gaitulako guztiak. Baina benetan garrantzizkoena dena da adieraztea nolabait gaia edo bizitu dugun gaixotasun eta osasun larrialdi egoera honetatik herri hobeago bat izaten ateratzerako borondatea partekatzen dugula. Mai bat edo lau mai da pixka bat hemen ikusten dudan diferentzia. Azkenean, da zer gai jorratuko ditugun, da garrantzia daukana gure ikuspegitik. Mai batean edo lau maitan. Mai batean, lanketa hartuko dute, pertsona batzuk lau maitan, agian parte hartuko dute jende gehiago edo pertsona gehiago. Baina hori formalismo bat bezala ikusten dugu. Guk ikusten duguna garrantzitsua dena da, bidea eman behar diegula eztabaidari, bideak ateak zabalik eduki behar ditula, ez gure iritziak soilik, baizik baita gaietan adituak diren pertsonen ekarpenak aberaztuko dutela gero udalean egingo ditugun
ekimenak, eta hori horrela, guk bi proposamenei ez dugula ikusten hainbesteko diferentzia egon daitekenik, bi proposamenei aldeko bozka emango diogu. Egingo diogu. Beraz, Bilduk aurkeztutako proposamenean alde. Kontra. Eta bigarren bozketa. EAJ taldeak aurkeztutako proposamenaren alde. Kontra. Abstentzioak. Bigarren hau, gehiengoz. Eta esan dudan bezala, bozeramaileen artean gaiari buruz hitz egingo dugu eta saiatuko gara prozedurak ere ahalik eta argien eta txukunen adosten. 12. gaia dugu hurrengoa, Agotxanitz udal taldeak aurkezturiko mozioa udal langilegoaren inguruan konpromisoak adosteari buruz. Bai. Bueno, gaur COVID-19aren inguruan eta gai pilo bat atera ditugu eta mozio honen harira ere pixka bat loturik dago nolabait bizitu dugun gaixotasun edo osasun alarma egoerak Hondarribiko udalangile taldearengan erakutsi duen arazo nabarmena. Izan ere, aldez aurretik ere bagenuen gai hau mahai gainean eta maiz jorratu izan dugu langilego taldearen inguruko arazoak baditugula, baina konfinamendu garaia etorri da eta erakutsi du gabeziak baditugula eta ez direla gabeziak oraingoa bakarrik, baina bai erakutsi du, bai etxetik lan egiteko prestutasuna erakutsita ere elementuen aldetik zailtasunak hasiera batean, gero bideratu ahal izan direnak, baina langile talde txikia edo langile gutxi izanagatik esfortzu handia egin behar izan dutela askok, eta baita ere nabarmendu nahi dugu kontratazio baldintza egokienetan ere ez daudela uste dugula hainbat langile. Beraz, arazoa ez da puntuala, estrukturala den arazo bat dela uste dugu, baina osasun larrialdi egoera honek, uste dugu ez bakarrik udal langilegoarengan, baizik eta baita herriko langilegoarengan ere eragin nabarmen edukiko dula, lanpostu asko suntsituko dira, eta uste dugu aukera bikaina duela Hondarribiko udalak lanpostu politika publikoen aldetik herrian egoerarengan eragiteko. Agotxanitzetik hausnarketa sakon bat egin dugu, ez gaurtik abiatuta, baizik urteetan atzera jo dugu, hausnarketa horretan, begirada bat egin dugu, eta, maiz esan dugu egoera okertzen ari dela, baina pentsatu dugu 2008 urtera arteko atzera begirada egitea beharrezkoa dela. Ziurrenik, lehenagotik ere begiratzea ez legoke gaizki, baina, guk egin dugun lanketa horretan 2008 urtera jo dugu. Eta zergatik jo dugu 2008 urtera? Garai hartako aktak eta begiratuz ikusi dugulako, urte horretan, 2008 urtean, eztabaida gai zela Hondarribiko udaleko
langilegoaren arazoa edo ikusten zelako adinean zeuzkagun langileak gora zijoaztela eta nolabaiteko aldaketa bat beharrezkoa zela eta baita lanpostuen zerrendan edo berrikuntzak egiteko garaia bat zegoela. Hala, enpresa bat kontratatua izan zen, estrategia lokal enpresa, lanketa hori egiteko, baina bere lanketaren fruituak ez ziren izan espero zitezkeenak, naiz eta lanketa handia egin zuela badakigun. 12 urte beranduago, garai hartan 2008ko urte hartan geneukan lanpostuen zerrenda berarekin jarraitzen dugu. Naiz eta langilego gutxigo daukagun. Baina hor bakarrik ez, 2014 urtean ere beste enpresa bat kontratatu izan zen, Atest, tokiko berrikuntza agenda zehazteko laguntza teknikorako, eta aurreko legealdian, Txomin alkate zelarik ja berriz ere udal kudeaketa eredua zehazteko laguntza teknikorako enpresa hauera kontratatu zen. Baina, gaur egun, oraindik arazoak, mahai gainean dugun arazo bat da, izan ere, langilego kopuru txikiaz gain, aldi baterako tasuna oso handia daukagu, eta ez dugu lortu, naiz eta enpresak kontratatu zerbitzu horretan ikertzeko, ez dugu lortu egoera iraultzea. Horretaz aparte ere, aipatu behar dugu, baditugula hainbat zerbitzu azpi kontratatutako enpresen bitartez ematen direnak. Adibidez, udal eraikinen garbitasuna, prebentzio komunitarioa, informatika zerbitzua, ingurumena, liburutegiko hainbat alor, udal telefono arreta, gazte informazio bulegoa. Uste dugu horiek udalaren zerbitzu estrukturalak direla. Eta udalaren zerbitzu estrukturalak diren heinean, iruditzen zaigu udal langilegoz osatu eskaini behar direla zerbitzu horiek. Aipatu dugu lanpostu estruktura eskasa daukagula, eta gainera lanpostu kopuru eskasa izateaz aparte, lanpostu zerrenda horretan edo gutxik aurkitzen ditugu lanpostu asko. Eskasa esaten dugu ez, guri iruditzen zaigulako gutxi direla. Konparaketa egitea besterik ez dago. Autonomia erkidegoko 10.000 eta 20.000 biztanle arteko herrien konparaketa egin ezkero, ikusiko dugu, ikus dezakegu, langilego kopuru txikienetakoa duen herria dela Hondarribia, herritar kopuruarekiko langile ratio txikienetakoa ere baduela, funtzionario tasa ere txikienetakoa duena, eta aldiz, behin-behinikotasun tasa handienetakoa duen udala dela Hondarribian. Azterketa honetan ere, ikusi duguna da, hainbat egoera irregular ere baditugula, langilegoaren ikuspegitik, zenbatzeko garaian, arauzkanpoko kontratatutako langileak baditugu, aldi baterako kontratazio prozedurak egiten direnean, prozedura horiek ez dira beti egokiak izaten. Duela urte batzuk ere, epai bat izan genuen, adierazten zuena langile bat kontratazio irregularrean izan genuela hainbat urtez. Baina Hondarribiko udaletik ez gara gai, edo ez dugu nahi, egoera hau irauli eta egoera hobeago batean edukitzea Hondarribiko udal langilegoa. Hainbatetan egin izan ditugu proposamenak Ahotsanitz udal taldetik, saiakerak ere, elkarrizketak ere izan ditugu, baina orain arte beti
bertan bera geratu izan dira proposamen guztiak, nolabait idazkari Andreak egin behar zuen txosten baten zai. Urteak izan gara txostenaren zai, eta egia da 2019ko uztailaren 8an behingoz txosten bat behintzat 77/2019 txostena egikaritu zela, eta bertan zehazten dira zein legediaren arabera jazten den pertsonalaren inguruko aukerak. Pertsonalaren hazkuntzaren mugak aipatzen ditu, kontrataziorako aukerak ere aipatzen ditu, berrezarpenaren bitartez, egonkortzearen bitartez eta estalduraren bitartez ere. Txosten horrek, agerian uzten du nola EAEko Estatu mailako eta Europar Batasunako legedietan adierazten diren langile taldearen egonkortasunerako konpromisoak ez ditugun betetzen Hondarribiko udalean. 2017an abiatu ziren konpromiso haiek adierazten zuten urrenez urren 2020 urterako aldi baterakotasuna 8%an egongo litzakela 2020 urtea amaierarako, eta aldiz, egun Hondarribiko udalean 60%tik gorakoa da daukagun aldi baterakotasuna edo behin-behinekotasuna. Badakit, saiakera batzuk egiten direla eta ezin uka dezaket Txomin Sagarzazu alkate den 2015 urteaz geroztik onera, enplegu publikorako hainbat eskaintza sinatu izan ditu urtez urte. Bai 2015an, bai 2016an, 2017an, 2018an eta 2019an ere. Baina gauzatu lanpostu bakarra izan da gauzatu dena. Aldiz, behin-behinekotasuneko programak 11 dira garai berean ere indarrean jarri direna. Departamentu ezberdin askotan, bai idazkaritzan, kulturan, udaltzaingoan, gizarte zerbitzuetan, kontratazioan. Beraz, uste dugu garaia badela konpromiso batzuk hartzeko eta etorkizunerako lanketa batzuk gure buruari ezartzeko. Epe laburrekoak eta epe luzekoak. Bereziki, egoera honek langile taldearengan eragin zuzena du nola ez, lankarga dela, motivazioa dela, baldintzak direla eta bar. Baina bereziki eragina du herritarrek jaso beharreko zerbitzuetan. Egia da, badakigu langileek esfortzu handia egiten dutela, zerbitzuak ahalik eta modurik egokienean eskaintzeko. Jabetuta gaude ere, hainbatetan zailtasunak izan ditugula, bai atzerapenen bitartez eta bar, zerbitzurik egokiena emateko herritarrei. Baina hori guztia iraultzeko modua badugu eta garaia badugu. Hau inoiz baino hobeagoa. Herritarrek behar hori ere izango dutelako. Hau da, lanpostuak sortzearen beharra eta kalitatezko lanpostuak sortzearen beharrak. Hori guztiagatik, proposatzen duguna, udalbatzari proposatzen diguna, 5 puntuko konpromisoak hartzea da. Alde batetik, 2015 eta 2019 urteen artean, onartuta dauden eta publikatuta dauden enplegu publikorako eskaintzak ekitaldi honetan gauzatzeko konpromisoa hartzea. Bestalde batetik, 2015 baino lehenagotik kontratatuta ditugun aldi baterako kontratu bidezko langileak, obra modalitatez edo zerbitzu zehatzetarako kontratatutakoak direnak, lanpostuen zerrendan sartu eta kontratazioa egonkortzeko konpromisoa hartzea. Hirugarren puntua da, erretiro hartzen duten langileen ordezkapena gauzatzeko konpromisoa hartzea. Laugarren puntua da, lanpostu zerrenda berri bat egikaritzeko beharrezkoa den lanketa partekatua abiatzea. Ez dugu eskatzen lanketa horrek emaitzak orain
ematea baizik eta eskatzen duguna da hausnarketa baten bitartez 2021 urte amaieran indarrean izateko lanpostu zerrenda berria, eguneratua 21. mendekoa. Eta azkenik, baita gustatuko litzaiguke jorratzea azpikontratatutako zerbitzuen bidez eskaintzen diren udal zerbitzuak langilego propioaren bitartez eskaintzeko hausnarketa prozesu bat irikitzea. Hori dire udalbatzari proposatzen dizkiogun 5 puntuak. Beste hitza hartuko duenik. Eskerrik asko, Txumen. Egindako proposamena, Igor, 5 puntutan jarritakoa, aurretikan proposamenak baditu beste 3 parrafo desberdin, eta aipatu duzun bezala, gaia mai gainean aspalditik dago, eztabaida gaia ere bai, eztabaida debate moduan esaten du, eta zu 2008ra juntzeren bezala, azken finean, egindako mozioak proposamenan hor daude, baina txosten gisa bai aurrekariak, bai egun egoera eta bai zuen proposamena, egile esan zenbait dato hor daude, dato teknikoak RPT-en lanpostuan dagona eta dagon pertsonalari buruz hor urtero onartzen diren datua dira eta horra agertzen dira, eta datu horiek hola daude. Egia da ere bai, 2008 hartu dezutela eta aipatu dezula aurretikan ere bai, nik esango dut, 1996ra jo dezakegula ere bai, edo atzera, eta azkenean, eztabaidako gaia izan du da, eta izango da beti, eta da, momentuan ere, pertsonalan egoera, zenbait datu aurkeztutakoa hor daude eta hori egila da, eta zuen proposamenan jarritako hitzak denen alde, gure alde erabiliko ditut, esanez, adostasun puntu bat badagola zenbait gauzatan, proposamenan eskatutako zenbait puntotan ez du guain argi ikusten, baina dena den irakurriko dut, zuke esandako guztia, idatzietako guztia ez dezu aipatu noski, baina ni bai nahi nuke aipatu, aurrez aipaturiko egoera guzti hauek herritarrei eman beharreko zerbitzuetan eragin zuzena dute, noski, Hondarribiko udalak hobetu dezake ematen duen zerbitzua, bai kualitatiboki, bai kuantitatiboki hobetu dezake, noski udalak eta denak hobetu dezakegu, eta hori iruditzen zait, horrela iruditzen zaigu, denak hitz egin dugunean, hori horrela dela. Zer esanik ez langile taldearen ikuspegitik ere, funtzionarioak diren langileen bataz besteko adina gero eta handiagoa dela, hori hola da, behin-behinekotasuna tasa duguna da, lanpostuen zerrenda txikia izanik ere hainbat lanpostu utzi daude, eta azken finean karga bat dago, baina hau da, guri gertatzen zaigu, guri Hondarribiko udalak erantzun bat eman behar diogu, baina hau orokorrean bai administrazio hori gertatzen zaio, berdintzait estatukoa, Eusko Jaurlaritza edo foru aldundiakoa. Hor, egiteko dagoen guztia, aipatzen dezute, eta hor bai ikusten dugu errealitate bat dela, baina Europatik edo estatutik jarritako edo indarrian dauden legeak ikusten dugu zaila dela bata bestia betetzea, zeren jarritako epeak ezinezko izango da. Ez guri tokatzen zaigu guria, eta ez beste asko administrazioetan, baina egiteko dagoen guztia ezin da egun batetik bestera egin jakina, baina egun bizi dugun egoeraren atzeraezinak diren hainbat ekimen egin beharrean gaude. Gizarte enplegu politikoa bultzatzeko eta udalaren estruktura egonkortu eta handitzeko proposamen egiten dezute, sarrera horrekin iruditzen zait, denak oso ondo esposatuta dagola, eta gu bai egingo dugula beste proposamen bat zenbait puntukin irakurriko dutela, baina bai nahi nuke esandako datuari buruz askokin ados gaudela denak, baina, zuek 2., 4. eta 5. puntuan jarritakoa ala pentsatzen dezute, baina estatuko aurrekontu legeak behartuta gaude, eta 2012tik aurrera zenbait lege ditugunez kontrasana daude. Eta adibidez, 2. puntuan jarri dezutena, 2015 aurretik kontratuta ditugun aldi baterako kontratu bidezko langileak
obra modalitatez edo zerbitzu zehatzetarako kontratatutakoak lanpostuen zerrendan sartu eta kontratazio egonkortzeko konpromiso hartzea. Hori lehen aipatu duzun bezala, zenbait txosten idazkari Andreari eskatuta daude, eta hori bai legaltasun aldetik edo nondik norakoak gu jorratzeko eskatuta dago ere bai, eta argi dagona, hasieran esan duzu ere bai, gelditu behar ginela, pertsonal paktua edo deitzen diogun indarrean jartzeko hori, hitza uste dut horrela erabili duzula, hola gelditu ginelako, etenaldi hau, krisi hau egondu denez, etenaldi hau hola gertatu da, eta puntu hontan mozioa denez, saiatuko gara nire motz-motzean laburtzeko, mozioa bozkatzeko, baina bai, uztailaren 2, uste dut uztailaren 2 osteguna dela, udala batzordea deitzeko asmotan ginen lehendikan ere bai, ja udalbatza hau bukatu ondoren, beste goera berri hontan sartzen gerenean, gaiakin aurrera jarraitzeko, eta denen artean, ia gai geren, azken finean, gure denen helburua delako herriari alden zerbitzu honen ematea, baldintza honenetan, baina kontutan egokita ere bai, adostasun minimo bat behar dugula. Orduan guk zuek aurkeztutako proposamenari, honako proposamene ebazpen hau egin nahi du EAJak udaltaldeak, bat 2021 urteko lehenengo hiruhilerako udal langile buruzko hitzarmena zehazteko konpromisoa hartzen du Hondarribiko udalak, 2019ko lan eskaintza publikoan jasotako lehentasunen arabera kontratazioari ekiteko konpromisoa hartzen du Hondarribiko udalak, 3. Gizarte zerbitzuen departamentuaren behar atzeraezinengatik ere kontratazioari ekiteko konpromiso hartzen du Hondarribiko udalak, 4. Erretiro hartuko duten langileen ordezkapena gauzatzeko konpromiso hartzen du Hondarribiko udalak, eta 5. Edonola ere udalaren jarduna eta erabakiak une bakoitzean ezartzekoak diren legezko xedapen irizmenaren azterketaren ondoren garatuko dira. Perfecto. Iruditzen zaizue, eten bat egin behar dugula. Etena egingo dugu eta 5 minutu. Ez da banatu, eman da banatzeko. Eten bat egingo dugu eta...
bilera hasi dugun guztiak hemen gaudenez, jarraitu ingo dugu. Beraz, aipatzen genuen bezala, batetik dugu 12. puntu honetan, bozketarako Agotxanitzek aurkeztutakoa eta EAJak aurkeztutakoa. Bozketari ekingo diogu, Agotxanitzek aurkeztutakoaren alde, kontra, EAJ taldeak aurkeztutakoaren alde, kontra, abstentzioak, gehiengoz onartua. Eta uztailaren bian, udala batzordean, lanketa. 13. Markatu, eskidatu naiz. 13. gaia dugu, EH Bildu taldeak aurkezturiko mozioa presoei buruz, presoak pandemia garaian. Zuena da, hitza? Bai. Saiatuko naiz, testuari lotuko natzaialik eta labur egiteko zaila nekea behintzat. Esperientzia daukagunok nekea pilatu egiten zaigu. COVID-19 pandemia sortutako osasun krisiak eragin handia du espetxe dauden pertsonengan. Testuinguru horretan nazioarteko erakunde garrantzitsuek espetxeei buruzko neurri espezifikoak hartzea premiatzen dute. Horren adibide dira besteak beste, Osasunaren mundu erakundea, giza eskubideen goi komisarioa eta tortura, eta bestelako tratu edo zigor krudel anker edo apalezgarriak prebenitzeko Nazio Batuen azpibatzordea, tortura prebenitzeko batzordea, Europako Kontseiluko giza eskubideen komisarioa, eta estatutuko presoekiko giza eskubideen eta elkartasunaren erakunde eta elkarteak. Horiek guztiek azpimarratzen dute askatasuna gabetzearen aurrean alternatibak hartu behar direla presoak espetxetik ateratzean barne. Era berean premia espezifikoetara egokitutako arreta medikoa bermatu behar dela, batez ere talde kaltebera edo arrisku taldei zuzendutakoa, adinekoak eta aurretiazko patologiak dituztenak. Era berean egiaztatzen dugu Europako zenbait estatuk hildo horretako neurriak hartu dituztela, edo diseinatzen ari direla. Horiei dagokienez, Espainiako estatua presoen tasa globalik altuena duten artean dago. 126 preso, 1.000 biztanleko. Emakumen ratio handienetakoa presoen 7,5. Atzerritarrak 28,1. 50 urtetik gorakoak 20. Desgaitasun psikiko edo fisikoa dutenak 5,17. Bai eta espetxaldiaren batazbesteko iraupen altuenetakoak 21 hilabete ere. Beraz, uste dugu tarte handia dagoela pandemiari eraginkortasunez aurre egiteaz gain, espetxeratze estatistika aurrerakoiagoetara hurbiltzeko. Jakin badakigu Barne Ministerioak neurriak iragarri dituela 3. graduan dauden, eta gaua espetxean igaro behar duten pertsonek kartzelara itzuli beharrez izateko. Baina kontrol telematikorako gabeziak direla eta 3.000 preso inguru bakarrik aplikada daitezkela. Dakiekela, parkatu. Hala eta guztiz ere uste du kutsadura geldiarazteko eta birusaren edapena saihesteko eskubideak murrizten dituzten neurri ez gain, horien beharraz eta aukerak inok ez du zalantzarik. Espetxe erakundeetako idazkaritza nagusiak neurri alternatibo sakonagoak hartu beharko lituzkeela presoen osasuna bermatzeko. Ahulezia bereziko kolektibo edo arrisku talde batzuen irtera malgutuz, bai eta espetxetik epe laburrean aterako direnak, euren konfinamendurako baldintzak egokiak izan ditzaten gainontzeko herritarrak duten egoera berdinean. Hala, ekimen honetan sustatzaileek uste dute guztiz lehentasunezkoa dela espetxeetik ateratzeko neurri zorrotzagoak hartzea.
presoak espetxeak ematen dizkien, baino espazio osasuntsuagoetan, arreta eta zaintza baldintza profilaktikoagoetan eta osasun aldetik baldintza egokiagoetan egon daitezen. Neurri horiek lagungarriak dira birusa presoendegietan ez zabaltzeko. Osasun baliabide urriak eta presoendegietako tentsioa arintzeko eta aldi berean familia eta gizartearekin presoak dituzten harremanak errotu eta indartzeko. Espetxean egiaztatu diren kasuek zorigaiztoko amaiera izan baino lehen hartu behar dira prebentzio neurriak. Gaur arte tamalez gertatu diren horietatik haratago ez joateko. Espetxeetako araudiak hainbat bide eskaintzen ditu COVID-19 arriskuagatik planteatutako salbuespenaren aurrean modu humanitarioan erantzuteko. Hala nola, 3. graduko sailkapen humanitarioa, PEAko 104.4 artikulua edo aurretik jarraituko eta aurretiazko patologiak serioak, kronikoak eta adinagatik larriagotuak, 75 urtetik gorakoak dituzten eta pandemiarekiko bereziki kalteberak diren pertsonei zigorra etxean bete dezatela agintzeko. Oro har, zigor kodearen artikuluak aipatuaz, aurreikusitako modalitateak aplikatuko zaie. 3. graduan sailkatuta daudenei, edo lehenbailen berrikusi beharko da gaur egun 2. graduan sailkatuta dauden eta baimenak hartzen ari diren, eta gizarteratzearen aldeko pronostikoa duten pertsonen gradu sailkapena berehala 3. gradura iristeko. Ildo beretik, zigor kodearen 81. artikuluaren bidez, zigortutako pertsonen egoera individuala berrikusiko dira eta tratamendu batzordek baldintzapeko behar diren prebentzioa, tratamendu batzordek baldintzapeko askatasunaren proposamena helaraziko diete epaitegiei zigorraren 3 laurdenak bete dituzten barnekoei berrerortzeko arriskuak handirik ez dutenei edo eta gizarteratzeko aldeko pronostikoa dutenei 3. graduan sailkatu ondoren. Horregatik, guztiagatik, mozio hau aurkezten dugu hurrengo udalbatza honetan alegia, Espainiako gobernua premiatzen dugu neurri hauek har ditzan. Hondarribiko udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio, bere ahalmenak erabiliz ordenamendu juridikoaren barruan eta nazioarteko erakundeen gomendioi jarraituz, presoak espetxetik ateratzeko neurri egokiak har ditzala. Bereziki COVID-19 aurrean kalteberatasun berezia dutenak. Zehazki, pandemia kutsatzearen aurrean arrisku taldeak osatzeagatik 75 urtetik gorako adinagatik aurretiko patologia serioak, kronikoak edo larriagotuak dituztenak. Hondarribiko udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio, neurriak har ditzala delituaren tipologia edo larritasunetik eratorritako inolako salbuespenik gabe, zigorraren 3 laurdenak bete dituzten presoak espetxetik ateratzeko. Berrerortzeko, arrisku handirik ez dutenak edo eta gizarteratzearen aldeko pronostikoa dutenak, familia baliabideekin edo hurbileko gizarte inguruneko baliabideekin konfinamendua gizartearen baldintza berberetan egiteko. Hondarribiko udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio, osasun, justizia eta herrizango sailaren arteko koordinazioa bermatu dezala, babes neurriak orokortzeko, prebentzio sintomak aztertzeko eta espetxean dauden pertsonen diagnostiko azkarra egiteko. Berehala sare publikoko ospitaleetara bideratuko dira COVID-19 gaixotasunagatik positibo ematen duten edo sintomak dituzten pertsonak. Hondarribiko udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio osasun krisiak irauten duen bitartean berma dezala presoei informazioa emateko eskubidea, pandemiaren garapenari eta hartutako neurriei buruzko ezagutza eguneratua eta eskuragarria eskainiz. Bereziki, espetxeen barruan, birusaren edapena prebenitzeko eta geldiarazteko. Era berean,
presoen eta zeniden arteko zeharkako komunikazioa hedatu behar da. Telefono deien doakotasunarekin eta bideo deien erabilera zabalduz gaixotasun edo familia larrialdiagatik ezarritako egungo murrizketatik harago. Hondarribiko udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio, pandemia piztu horreko normalizazioaren bila deseskalada azten denean, kontuan arditzala askatasunik gabe dauden pertsonak eta arindu daitezela presoen bere familiekin eta abokatuekin zuzeneko komunikazioei berrekiteko erabakiak. Ildo horretan, beharrezko urratsak eman behar dira, hala eskatzen duten presoek euren etxeetatik gertu dauden espetxeetara hurbiltzeko. Ez bakarrik bere eskubidea delako, baizik eta presoen komunikazioak normalizatzeko eragozpen erantzi bat delako. Presoak beren familiaengana geografikoki hurbiltzea. Horretarako beharrezkoa da beste garraio mota, batzuen antzeko higiene eta segurtasun neurriak dituzten garraiobideak berreskuratzea. Hurbilketa hasi beharko litzateke etxetik urrunen dauden presoekin eta seme-alaba adingabeen gurasoekin. Hori da, proposatzen duguna udalbatzak bere egin dezala. Eskerrik asko. Zertu nahi du norbaitek? Bozketa, bai? Bueno, a ver, yo por lo que veo es este comunicado que presenta H. Bildu y que de alguna forma en algunos ayuntamientos ha sido apoyado, viene de un acuerdo suscrito con fecha 11 de mayo, entre Unidos Podemos y H. Bildu, Más País, Esquerra Republicana, la CUP, Junts per Catalunya, EHJPNV, BNG y Compromís. Yo lo que veo son 4 puntos que son exactamente el mismo esquema. En todo caso, decir que nosotros no vamos a votar a favor de esta moción porque, en todo caso, las cuestiones que aparecen es que con fecha, esto fue el día 11 de mayo, y el día 13 de mayo, es decir, en este caso el 12 de mayo, hay una orden del Ministerio de Interior en el cual, de alguna forma, contempla y recoge algunas cuestiones que en parte ya aparecen en este documento. Y es un artículo único en régimen penitenciario que dice: se reanudarán en los centros penitenciarios del Estado de forma paulatina y gradual, manteniendo como referencia la protección de la salud pública las siguientes actividades: las comunicaciones ordinarias de los internos, las salidas de permiso y las salidas programadas de acuerdo con las indicaciones que se autorizan en la autorización sanitaria, los internos clasificados en tercer grado o que tengan aplicación al régimen de flexibilidad y se hayan destinados en centros de inserción social, secciones abiertas o centros ordinarios, podrán seguir saliendo para la realización de las actividades expresamente relacionadas en el artículo 7 del reglamento del 2020, 14 de marzo, por el que se declarará el estado de alarma para las gestiones de la situación de crisis sanitaria asociada por el COVID-19, adoptándose los protocolos establecidos cuando regresan al centro penitenciario. En todo caso, y en cualquier desplazamiento deberán respetarse las recomendaciones y obligaciones dictadas por las autoridades sanitarias. D. Los traslados de los internos cuando sean solicitados por las autoridades judiciales, los traslados por razones sanitarias y aquellos que por circunstancias regimentales y tratamentales se requiera según sean las indicaciones sanitarias en cada caso y momento que se vayan adoptando. E. Las actividades educativas, formativas, terapéuticas, deportivas, culturales y religiosas en el interior de los centros penitenciarios, en función de la situación de estos y las medidas que se puedan adoptar por las autoridades competentes en la materia. Las actuaciones y actividades anteriores citadas podrán revisarse si la situación epidemiológica así lo aconsejase de forma global o individualizada para unos y varios centros penitenciarios. Disposición obligatoria única. Es decir, que de alguna forma esta disposición del Ministerio de Interior, que es con fecha 12 de mayo, contempla algunas de las cuestiones que se plantean en este documento, por lo cual nosotros vamos a votar en contra. Bozketari egingo diogu orduan, proposamenaren alde, proposamenaren kontra, gehiengoz onartua.
Eta orain dugu, PSE, PSOE udal taldeak aurkezturiko mozioa LGTBI arrotasunaren nazioarteko egunaz. Josu? Bai. Bueno, no, ez naiz, motxia ningo dut pixa bat, ezta, porque ya, si no, a lo que vamos. A ver, esta moción, de alguna forma, es una moción que tiene dos ejes fundamentales. Uno, el propio hecho que el día 28 de junio se celebra el Día del LGTBI y, por otro lado, la pandemia que hemos pasado y que en esta pandemia, pues, los grupos, de alguna forma, en estos LGTBI creo que han sufrido más que el resto de la población. Bueno, aquí todo el mundo ha sufrido, pero sí este confinamiento. Entonces, bueno, hemos visto oportuno que sacar una resolución, una moción, en la cual dice que transcurrido 50 años desde aquel día de tal, que desde entonces el camino recorrido ha sido largo y complicado. España fue pionera en la defensa de los derechos de las personas LGTBI. En este año 2020, por tanto, lo sufrido debido a la pandemia, queremos resaltar que ha afectado de forma especial a los colectivos más vulnerables, también al colectivo LGTBI. Hemos visto cómo el confinamiento ha agravado problemáticas ya existentes del colectivo, situaciones muy conflictivas, sobre todo en los y las jóvenes dentro de sus hogares, cuando no respetan sus orientaciones sexuales, aumento de la violencia intragénero, aumento del sentimiento de soledad no deseada de un colectivo que vive ya de por sí en soledad de forma considerable. La responsabilidad ha hecho que las reivindicaciones del colectivo LGTBI no vayan a inundar las calles de plazas de España como en otros años y, a pesar de ello, el interés común de la salud pública. El orgullo tal. En todo caso, es un documento que lo tenéis todo el mundo y yo voy a leer la moción, en concreto la moción. El Ayuntamiento de Hondarribia se compromete a trabajar o seguir trabajando, sea el caso, en el ámbito educativo, acciones o planes de convivencia escolar para la igualdad de trato para las personas LGTBI. El Ayuntamiento de Hondarribia se compromete a trabajar en la nueva realidad que nos ha traído la pandemia del COVID-19 para construir una sociedad más libre e igualitaria. El Ayuntamiento de Hondarribia solicita al Registro Civil que suprima el requisito discriminatorio hacia las parejas de mujeres que deben de estar casadas para inscribirse a los nacidos. El Ayuntamiento de Hondarribia insta al Gobierno vasco y a la elaboración de una ley integral vasca LGTBI. El Ayuntamiento de Hondarribia insta al Gobierno vasco a la creación del Consejo Vasco LGTBI como espacio para la participación activa a los agentes sociales públicos y privados. El Ayuntamiento de Hondarribia insta a las instituciones públicas, privadas, a romper con los estereotipos que acompañan a las mujeres bisexuales, lesbianas y transexuales. Y el Ayuntamiento de Hondarribia insta al conjunto de las instituciones con competencias en esta materia a impulsar la formación y especialización de las mujeres transexuales para evitar que sigan siendo prostitutas. Este es el texto que sometemos a votación. Sondo. Gure aldetik badago azalpena eta proposamena ere. Bueno, orokorrean ados gaude PSEek aurkezten duen mozioarekin. Minon proposamenetik 2 puntu kentzea proposatzen dugu. Hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzari eskaria egiten dioten puntu horiek, 2 puntu. 4. eta 5. Beraz, ez ditut puntu guztiak berriro irakurriko, minon proposatzen ditugu 7 puntu horietatik 4. eta 5. kentzea. Orduan, dituko lirateke 5 puntu eta proposatzen dugu beste puntu bat jartzea. Eta horrela dio puntu horrek. Hondarribiko udalak konpromisoa hartzen du bertako elkarte kulturalekin elkarlanean jarraitzeko, ekainak 28 eguna dela eta ospatzeko eta aldarrikatzeko LGTBIQ mugimenduari babesa eta ikusgaitasun ematea. Beraz, hau da gure EAJaren proposamena. Bai, bueno, bi norabidetan egingo dut interbentzioa ikusirik agertzen direla hemen proposamen desberdinak orain. Bueno, alde batetik, Alderdi Sozialistako ordezkariari mozioaren puntuak irakurtzen zitunean insto eta insto entzuten nionean, nik insto ere Josu Alvarezi nolabait
testu guztia irabakurriko balu, askoz ere egokiago litzakela, ze iruditzen zaigu mamia dagoela egin duen zioan eta nola adierazi ditun hainbat gai. Iruditzen zaigu Alderdi Sozialistak aurkeztu duen mozioaren zioak aurrerakoiak diren hainbat kontzeptu jasotzen dituela. Iruditzen zaigu LGTBI kolektiboak sufritzen duen ahultasuna eta vulnerabilitatea nabarmentzen duela eta bereziki iruditzen zaigu aipatzen dela emakumeek LGTBI kolektiboan bizi duten nolabaiteko diskriminazioa edo. Hau da, emakume izateagatik diskriminatuak dira, baina LGTBI kolektiboaren barruan egonik oraindik eta diskriminatuagoak. Eta iruditzen zaigu erakunde publikoetan horrelako terminologia erabiltzea oso aproposa dela. Baita ere balioan jarri dugu transexualen inguruan egiten dituen aipamenak eta bereziki transexualak direnak eta prostitutak direnen inguruan. Iruditzen zaigu dela terminologia bat erabili beharrekoa daukaguna erakundeetan egoeraz jabetzeko gizarte bezala eta balioan jartzeko ezberdina izatea ere eskubide badela. Eta gu guztiok esfortzuak egin behar ditugula ezberdinak direnak berdin bezala tratatzeko guztiok azken finean gizakia garelako. Eta EAJ-ko udal taldeari pixka bat eskertuko nuke adieraziko balute jaurlaritzari dagozkion bi eskaerak zergaitik kentzea proposatzen duzuten, zeren kenduko duzutela aipatu duzute zuen proposamenan, baina gustatuko litzaidake behintzat ulertzea zergaitik proposatzen duzuten bi puntu horiek kentzea, hori ez, testu inguru baten barruan jartzeko gero egiten duzuten proposamena ere. Bai, atzo jaso genuen mozio hau, azkeneko momentuan ez dugu astirik izan Eusko Jaurlaritzarekin kontaktuan jartzeko, ea lege hori, lege horrekin lanian ari diren, edo asmoa dagoen kontseilu horrekin, azkeneko egunetan beste formato batean ari ginen hitz egiten PSeko ordezkariarekin, eta orduan, ez dugu astirik izan lantzeko, eta nola bai ala bai gaur landu behar genuen, edo gaur ekarri behar zen, horregatik da. Beste puntu guztiekin eta mamiarekin bat gatoz, binon ez dugu astirik izan, eta uste dugu bi puntu horiek behar dutela beste lan mota bat, eta ez dugu ezer jaso, Josuren kasutik ere, galdetu diogunean, berak ere etzekien argi nola zeuden bi puntu horiek. Horregatik, kentzen ditu. Barkatu bukatzeko gontxu. Eski berriro ere geratzen zaigu sentsazioa, nolabait lehen geratu zaigun sentsazio berdina. Bateratzeko, hau da, bateragarriak diren gauzak bozkatzen ari gerela. Lehen sentsazio hori eduki dugu eta orain ere sentsazio bera daukagu. Eskatzeari ea kontseilu bat badagoen edo lege integral bat egiten ari diren Eusko Jaurlaritzari LGTBIaren inguruan, baiezkoa edo ezezkoa izan daiteke erantzuna, baina ez du lotzen, gure ikuspegitik, ez du lotzen ezeri. Zure konsiderazioa, zuen konsiderazioa dire, oie, guk gure auto egitugu, azalpen bat eskatu duzu, eman zaizu, eta hortik aurrera, ez du bestela hasiko gineateke baten mozioan zergatik anau, bestearen mozioa zergatik beste, eta denok dakigu, hobetu behar dugula, hain zuzen ere, mozioen trataera, eta mozioen mozioen inguruan egiten dugun lanketan, zenbaitetan iristen dira, bide erdiko bidera, eta beste batzutan ez. Zentzorretan ikusten azalpena emana dagoela, eta horrelaxe ikusi dugu. Azken finean, nun dago asuntua? Ze puntu gendu behar dira?
gaur eguerdian esan ditugun puntu berberak. Claro, gaur eguerdian tratatu dugu gaia. Dena zen behar balen, bada. Tratatu dugu gaia, baina zuk ez duzu zen, inunez kentzeko edo ez duzu propostak egin. Oain ezken egun momentu egitezu. Bueno, vale, konforme, kendu gobernuaren ze hori, gobernuari izanaz lege bat egituko eta bar. Bueno, azken finean, eta gero propuesta da egiteko ez dakit talde ez dakit zer, ezta? Josu, barkatu, ez dakit zer, ez. Atzo, Ereneun hitzen zenuten, atzo hitzen zenuten. No tengo ningún problema en quitar los 3 puntos. Pero al final lo que estamos jugando es a una fórmula de hacer las cosas pues un poco a último momento y bueno, y luego decir, no, consensuar con 24 horas, 48 horas de antelación. ¿De qué puntos estamos hablando? ¿De qué estamos hablando? Barkatu, Josu. No, es así. Es que al final te calientas. Claro. No es así. Barkatu, ¿Cómo es así? Uste dut ez dugula berezi tratu hau, Josu. ¿Tratua? Hombre, ¿A quién se está tratando aquí? Ez dugula merezi, ez denek. Está bien, hombre. Josu, esango dian nola utzi zituken folioak mai gainean? Ez du merezi, ez? Ez du merezi. Vale. Entonces, lo que se plantea es quitar el punto 3, el 4 y el 5, ¿no? Bat, bi, hiru, lau. Laugarrena eta bosgarrena. Laugarrena eta bosgarrena kentzea. Gaur goizian galdetu dizugu. Atzo herenegun telefonoz hitz egin genuen honen inguruan. Eta, elkarrizketa bat egon zen. Ni proposatu nizun beste forma batean egitea. Esan zenun, azkenian, vale. Bakoitzaren eskubideak hor daude. Eta gehitzen duguna da, telefonoz esan nizuna, eta berriz esaten dizut, azkeneko 3 urtetan ari gara kasu hontan kultura elkarte batekin. Bueno, es que, barkatu jazu, nik proposta mantengo deneria, eta suena, es que ingoet bila bota alde. Eta ya está, se acabó. Ondo. Beraz, talde sozialistaren proposamenaren alde, kontra. EAJak aurkeztutako proposamenen alde, kontra, abstentzioak, gehiengoz, onartua. 15. puntua. Agotxanitz, EH Bildu eta PSOE udal taldek aurkezturiko mozioa Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorrari buruz. Zuena da hitza. Irakurriko dut hiru udal taldeen izenean adostutako testua laburra da eta honela dio. 2020ko ekainaren 15ean EAeko Justizia Auzitegi Nagusiaren sarrera idatzia jaso da Hondarribiko udalean 174/2020 zenbakidun epaiaren berri emanez. Aipaturiko epaiak 2017ko ekainaren 8ean Hondarribiko udalbatzak adosturiko hirigintza plan orokorraren inguruko helegite baten ebazpena egiten du. Honela, udalak hirigintzaren garapenerako tresna nagusiena Honela, udalak hirigintzaren garapenerako tresna nagusiena dena baliogabetzen du Auzitegi Gorenaren doktrinan oinarritutako arrazoiak argudiatuz. Kontuan izan behar da, APOa edo hirigintza plan orokorra urte askotako atzerapenarekin onartu izan zela Hondarribian. Hirigintza planaren onarpenerako eginiko bileretan hainbat aldiz izan ziren desadostasunak mahai gainean. Azkenik, gehiengo osoa zuen talde politikoaren ordezkariek soilik eman zioten aldeko bozka. Ez ziren aintzat hartu eragile ezberdinek planteatutako zalantza eta desadostasunak. Agotxanitz, Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EH Bilduko udal taldeetako hautetsi garen zinegotziok Hondarribiko udalbatzari ondokoa eskatzen diogu.
jasotako epaiari helegiterik ez diezaiola jarri, epaiak izango dituen ondorio juridikoen inguruko azterketa partekatua egitea, eta hirigintza antolamendurako plan orokorra egikaritzeko garaian adostasunean oinarritutako lanketa egitea. 3 puntu horiek eskatzen dizut. Ere, parte hartu nahi den, edo... Arrazoitzeko zergatik sinatu egiten dugun mozio hau, lehen komentatu izan du, eta ebazpen honek markatu egiten duela egoera berri batean sartzen gara. Oso larria da, sententzia honek dakarrena eta agian ohartu egin beharko genuken hemetik erator daitezken ondorio oso latzak izan daitezken Hondarribiko udalarentzat bere osotasunean. Baina bere gogorrenean, bada ere, uste guk azpimarratu nahiko genuken aukera akordatzeko. Sententzia honek agerian jartzen du udal gobernuak gehiengo osoa izan da ere ez duela lortzen eta aldekoa izan daitezken zenbait erakunde eta taldeek ez duela lortzen nahikoa adostasuna eta eskatu nahiko genuke beste azkenera holako proposamena beste planteamentu bat irekiagoa eta arazoak hiri honek dituen arazo larriak lantzeko, besterik ez, eskerrik asko. Bueno, yo creo que la moción que se presenta por parte de los 3 partidos en este caso, tanto Votanit como PSE como Bildu, de alguna forma yo creo que es un poco, pues es un poco la poner en escena, pues uno de los fracasos más importantes que se han, desde mi punto de vista, se han conocido en este ayuntamiento de los últimos años. Yo, en fin, en plan general, que de alguna forma venga un superior de justicia y ante una moción presentada por 4 empresarios por defecto de forma, efectivamente, te tumben todo un trabajo, de muchos años, y yo creo que empezó en el 2005 y hemos estado haciendo un trabajo importante, aspectos que de alguna forma conseguimos, cuestiones trascendentales, por ejemplo, todo el tema de la vivienda social, todo lo que es la parte de Tudela, y luego tantísima gente que de alguna forma, pues tiene sus iniciativas, sus expectativas montadas de alguna forma en este plan general. Y de repente se encuentra con que, es como, pues de repente en una noche se encuentra con que se despiertan y dicen, hostia, aquí pasa algo. ¿Qué ha pasado aquí? Se nos ha caído el mundo encima con una sentencia. Yo a veces suelo recordar lo que me pasó a mí una vez. Un accidente que tuve yendo de visita a una cárcel de Segovia, a las 2:30 de la mañana te pegas un golpe y cuando te despiertas dices, tendré un sueño, estoy en un sueño. No, ha pasado una cosa para mí importante. Y es que hay un tribunal que te ha dicho, oye, todo lo que has hecho durante estos muchísimos años te pongo en cuestión. Te pongo en cuestión. Yo no sé si al final, después de la sentencia o después del recurso, si va a recurso o no, pero en principio a muchísima gente que tenía ciertas ilusiones, la situación está en stand-by. A mí lo que me sorprende es que por parte de un partido político, en este caso, que diga que la sentencia reconoce el fondo de la cuestión y que de alguna forma son cuestiones de forma. Es que la forma es tan importante como el fondo. Y a mí es que me sorprende que de alguna forma se hable así tan ligeramente de esta cuestión. Y en la forma, ahí son 2 cuestiones que efectivamente dices, un tema de telecomunicaciones y un tema del tema agrario. Pues sí, pero pero por lo que sea, pues pasó lo que pasó. Y eso, de alguna forma, lo que ocurre es que cuando una organización política tiene la mayoría absoluta, a veces, pues va de campeón. ¿Y qué es lo que ocurre? Pues que resulta que no hay campeón. Porque al final, la justicia tiene un camino. Y por mucho que tú, desde el punto de vista social, puedes ser mayoría en este sentido, pues claro, hay unas instituciones como son el Poder Judicial y otros organismos que te dicen, señores,
tienen que respetar ustedes las formas. Y es lo que ha pasado. Es lo que ha pasado. Y de alguna forma, yo lo que digo es que igual estas cuestiones que se plantean ahora, igual tenemos que aprovechar para de alguna forma darle una vuelta al calcetín y algunas cuestiones que no están bien planteadas, pues las planteemos. Y me refiero al modelo económico de esta ciudad. Que es una cuestión que de alguna forma en este plan general, pues bueno, estaba en la zona de Ilbistieta, estaba en la zona de Zaldunborda y claro, y de repente, pues lo voy a decir, en el plan provisional había unas propuestas aceptadas y en la definitiva hubo una modificación sustancial y se cambió a unos suelos de un sitio a otro. Y se dijo, no, es que se cambia el suelo, hombre, es mejor que se cambie de un privado a un público. Las 10 hectáreas, claro, pero resulta que tal y como se hacen las cosas, pues van a donde van, esas 10 hectáreas. Y aparece Zaldunborda por medio, que no es precisamente lo que le conviene a esta ciudad. Más servicios, que ya tenemos el 82% en servicios. ¿Dónde está la política industrial? Que es la que al final, hemos visto que en la pandemia, la cuestión es el que las grandes masas de movilización del turismo al final fracasan en esta situación. Tenemos este problema. Pues ya es el momento de aprovechar esta situación y decir, vamos a cambiar el modelo. Y eso es lo que de alguna forma plantea por parte del Partido Socialista esta cuestión, al margen de otras cosas. Yo, la verdad, es que yo lo único que espero, y estamos dispuestos a colaborar en lo que haga falta, en reconducir estas cuestiones, pero espero que por parte del Partido Nacionalista, en este caso, recapacite este tema y de alguna forma se ponga con el resto de las fuerzas políticas a hacer un plan mucho más ambicioso, que de alguna forma diversifiquemos. No solamente el tema del turismo, porque esta ciudad, desde principios del siglo XX, incluso a mitad del XIX, ya planteó el tema del turismo. Pero claro, ahora nos encontramos con que, bueno, que estos modelos se agotan y hay que empezar a buscar otros modelos que tenemos que hacerlo y tenemos suelo para eso. 100.000 metros cuadrados. Aprovechémoslo y eso es lo que de alguna forma hacemos. Y desde luego, desde nuestra posición, todo lo que sea en esa línea tendréis nuestra colaboración. Pero esa es la cuestión. También, de alguna forma, lo tenemos que plantear pues con esa objetividad y una hoja de ruta diferente. Es lo que hay. Oso ondo, uste dut erantzutea tokatzen zaigula eta zalantzarik gabe. No creo que se nos pueda acusar de ligereza al haber tratado la sentencia, porque me imagino que si te la has leído, te has dado cuenta, y sin ser ni tú ni yo expertos en el tema, que las cuestiones urbanísticas que trata la sentencia se le da la razón al ayuntamiento. Tengas mayoría absoluta o no. Pero también es verdad, y conviene explicarlo, que por falta de dos informes, uno que tiene que ver con telecomunicaciones y otro con el valor agrológico de los suelos, el tribunal ha estimado que no se puede, que se debe anular. Bien, pero eso con la mayoría absoluta, con el apoyo del Partido Socialista, con el apoyo de otras fuerzas, hubiera pasado igual. Porque en el 2014, cuando había que mandar o había que solicitar esos informes, y digámoslo claro, cuando había que solicitar esos informes y no se solicitaron, desde entonces ha llovido mucho, hemos trabajado todos mucho y ahí, desde luego, vuelvo a decir, mayoría absoluta o no, abstenciones de dos fuerzas políticas y voto en contra de otras dos fuerzas políticas, y todos diremos cómo hay que leer la abstención, pero es así, y eso ya lo siento mucho, pero sí que me parece de una ligereza exagerada, o sea, mezclar el tema de procedimiento general que no se ha cumplido según el tribunal y hay que acatarlo, mezclarlo con decisiones políticas. No, lo siento mucho, pero no. Y desde luego, claro que todos estamos preocupados por las actividades económicas y por eso se plantea en ese plan pasar de llegar a 45,9 y se proponen 33,7.
Y claro que estamos preocupados, no vamos a estar preocupados. ¿Cómo vamos a estar orgullosos de que hayamos tenido esa sentencia? ¿Cómo vamos a estar orgullosos? No podemos estar orgullosos. Al contrario, tenemos que hacer autocrítica. Pero ojo, de la autocrítica a la autoflagelación, hombre, creo que hay una buena distancia. Y de conceptos también, claro. Y de conceptos. Entonces, en ese sentido, yo no creo que sea un punto de partida el decir que no se presente el recurso. Ez dakit ondorio horretara llegatu beharko dugun. Ja abia puntu modura jartzia, hori, gure ustez, ez da bidezkoa. Hain zuzen ere, oraintxe bertan adierazi dugun ajolagatik. Hain zuzen ere, 1500 etxe bizitza proposatzen direlako eta erdia etxe bizitza publiko eta beste erdia pribatuak, eta nahiko genukelako horretan sakontzeko aukera izan. Nik ere, ez nuen luze aritzeko asmorik, eta beraz, hitz egiteko zalantzarik ez, izango dugu aukera eta jarraituko dugu, nik ere gure ikuspegia bai adierazi nahi nukela. Eta 3 puntutan. Bat, Mendelos Kapatxulo eremurako errekurritutako irigintzagaiak legiarekin bat datozela adierazi du epaiak. Ez ordea, gai orokorrei buruzko prozedura teknikoaren atal bat. 2. Epaia irmoa izango balitz, administratiboki eta juridikoki egoera konplexua eragingo luke, eta hiriaren garapen urbanistikoaren alorrean martxan dauden proiektu asko neurriz kanpo geldiarazteaz gain, interesa orokorrarekin zerikusia duten hainbat gairi eragingo lioke. Etxebizitzen sustapen publiko, zein pribatuen gauzatzeari eta jarduera ekonomikoen eremuen garapenari besteak beste. Eta 3. Plan orokorra edo APOA, hirigintza planamendu tresna garrantzitsuena, prozedura publiko eta demokratikoen bitartez, eragile askoren ekarpenek urtetan aberastutako emaitza da. Hori dela eta, eskuartean dituen baliabideak erabiliz, bide guztiak aztertzeko konpromiso hartzen du Hondarribiko udalak. Egoera, hiriaren etorkizunerako modurik eraginkorrenera bideratzeko. Auzitegi Gorenean kasazio errekurtsoa aurkeztea ere baztertu gabe. Sententzia jakinarazi zaigu astelehenean, gaur osteguna da. Denak ari gera lan horretan eta beste lan batzutan, eta guri iruditzen zaigu ja gaur hori esatea, gu ez gatoz bat hori esatearekin. Guk ez dugu erabakirik hartu, hori esan nahi dut. Aztertzen ari gera. Eta partekatuko dugu gure gogoeta. Zuek ere, hori da esaten ari zaretena, eta orduan, partekatuko dugu gogoeta. Guri a priori, iduritzen zaigu, gaiak duen dimensioagatik, saiatu behar dugula gogoeta sakona egiten. Eta gogoeta sakon horren ondoren, bai etorriko direla lehentasun batzuk finkatzia, eta gure lehentasun horiek adierazten ditugunean, saiatuko gara kointzidentziak bilatzen. Saiatuko gara. Zuek ere asmo hori agertu duzia, eta beraz, asmo horrekin bat egingo dugu, ginen gaur, hau esateko moduan, ez gaude, 3 puntu horiek bere osotasunean. Datorren hastian ez dakit. Inon, bai, hori argi esan dengoela. Orduan, bozkatzen. Bai, forma arrazoituta bertan bera utzi du hirigintza plana epaitegiak. Baina formak edukian du eragina.
Esan nahi dut, falta diren txosten horiek hirigintza plan orokorraren edukian eragina izan zezaketen eta horregatik ezinbestekoak dira dokumentu horiek hirigintza plana egin aurretik eskatuak izatea. Hori da esaten duena sententziak eta gainera egiten duena referentzia da Auzitegi Goreneko doktrinari. Aipatzen ditu, ongi gainera, hainbat sententzia bide horretan eta oso garbia da zentzu horretan. Beraz, errekurtsoaren aukera, baliabide xahuketa bat izango litzateke, zeren oso garbi, sententzia honetan bertan oso garbi uzten du, beste epaitegi batek Gorenak, hain zuzen, aditzera ematen duen jurisprudentzia gai honen inguruan. Ondorioak, ni horreitzen naiz 2017 urtean esadostasuna adierazi genunean hirigintza plan orokorraren inguruan eta gainera tresna oso baliotsua dela aipatu genuen garai hortan, gure esadostasuna hainbat edukitan, ez guztietan, baina hainbat edukitan, baina bereziki forman zentratu genuen. Eta gogoan dut gauza bat, eskaera bat egin genuela. Saiakera izan zen, agian gu oker egon gaitezke. Edo agian beraiek. Eta hor, zalantzarako gai bat bazegoen, eta eskaera bat egin genuen. Eman denbora pixka bat gehiago eta luzatu galdera berriro kopu edo Comisión de Ordenación del Territorio del País Vasco eragile horri. Hori eskatu genuen, eskaera bat. Horrek, bageneukalako txosten bat eta gaina etzela aldekoa, eta horrek baiezkoa emango balu, guk ere prest geundeke kontrakoa izan zen bozka hori aldatzeko. Eta gainera, aipamen bat egin genuen. Epaibidean eror daiteke, ez delako adostasunean oinarritutako hirigintza plan bat, eta hemendik 2 urtetara, esaten genuen, 3 urte pasa dira, bertan bera geratuko balitz, ezjakintasun juridiko izugarria eragingo luke. Bai, bitartean egin diren aktuazioengatik eta plangintzan egon daitezkenengatik ere. Eta horrek, noski, ekar ditzake udalarentzat ondorio larri batzuk, erreklamazio patrimonialetatik hasita, eta bereziki hirigintza plan berri bat, 10 urteak kostatu zituen egitea lehengoak, berri bat egiteak zenbat kostatuko duen. Ez jakintasun juridiko hori da gaur egun mahai gainean daukagun arazorik handiena. Ez dakigulako egin diren aktuazioek nola geratzen diren eta egitera bidean zeudenak nola geratuko diren. Hori da daukagun arazorik handienetako bat. Egia da, sententzia honek apoa nulo izendatzeak eramaten gaituela arau subsidiariotara. Eta badago gauza bat, arau subsidiario haietan garatzea lortu etzena eta apoan jasozena. Eta bazeuden etxebizitza publikoa, babes ofizialeko etxebizitza publikoak egiteko proiektu batzuk gauzatuak izan ez zirenak eta hoiei heldu diezaiekegu. Lanketarako bide bat badaukagu, lehen esten badugu etxe bizitza publikoa. Eta hor, bide bat badaukagu. Eta horri heldu beharko litzaioke. Heldu beharko litzaioken bezala, hirigintza plan berri bat egiteari. Eta guk behintzat eskatuko genuke oraingo honetan kontsentsuz izatea. Ze azken finean errebisatzen egondu naiz garaiko aktak eta garaiko pleno hartako
akta ere begiratu dut, eta justu hain justu, pleno hartan ere ebatzi zen ez aintzat hartzea gaur egun epai hau irabazi dutenen alegazio batzuk. Pleno berdinan erabaki genuen ez aintzat hartzea. Uste dut, alde bakarretasunez jokatzeak etxai gehiegi ekarri zizkiola tresna hori, hirigintza antolamendurako plan orokorraren tresna hori. Guk egin dugun irakurketan alde positibo bakarra ikusi dugu nulo izendatze honi, eta da, Zaldunbordako proiektua bertan behera geratzen dela ulertzen dugula, ezinbestean ja, behintzat, aurkeztua izan zaigun makroautlet proiektu suntsitzaile hori ezingo da gauzatu, eta hori da ikusten digun alde positibo bakarra. Ziurrenik beste ikuspegi guztiak kaltegarriak dira udalarentzat. Eta kezkaz jaso dugu sententzia hau, ez jakintasun juridiko horri erantzun bat eman beharra zaio, eta uste dugu udalak horretan indarra jarri behar ditula, eta aurrera begirakoan nola egiten dugun hirigintza plan berri bat onartzeko 10 urte pasatu gabe. Orduan, bozketarik ingo diogu. Barkatu. Barkatu, baina nik uste bozketa gogoeta bat egin behar dugula, ezin daiteke izan oposizioak aurkezten duen proposamenen aurrea alde edo kontra egon daiteken, kontra proposamena egiteko, gero geratuko da, gogoeta bat idatzi dut. Udalbatzan erabateko gehiengoa duen alderdiak errespetatu behar du oposizioak duen eskumena eta eskubidea eskaerak eta mozioak aurkezteko. Eta hala dagokio onartzeko. Ezin onar daiteke udal gobernuak eta gehiengo osoa duen taldeak bere irizpideak eta proposamenak inposatzea oposizioko udal taldeen proposamenen aurka. Horrek ez du esan nahi jakina, gehiengo osoa duen taldeak bere proposamenak eta mozioak ezin aurkez ditzakenik. Nahi adina eta nahi duen gaiari buruz. Baina berriz diogu, gehiengo osoa duen taldeak ezin izilarazta ezake oposizioko taldeen ekimenak. Aurka egon daiteke, bai. Baina ez da onargarria oposizioak aurkezten duen ororen aurrean bere iritzia gailen araztea. Nola nahi ere jarrera eraikitzaileak beharko luke adostea eta adosteko gaitezu. Udalbatz honetan gertatzen ari dena ikusita pentsatzekoa da komenidan oposizioak ezer aurkeztea. Adostasunik ez baldin bada, agertuko da eta akteetan agertuko da, onartu egin behar izango dugu udalbatzen gehiengo osoa duen taldeen proposamena. Ekartzen baldin badu eta ez dut uste hori demokratikoa denik. Hori adierazten nahi. Ez da zuzena, ez da iritzirik udal gobernuak eta gehiengo osoa duena aurkez dezake nahi adina proposamena, baina sistematikoki aurka, hemen trukoa zein den, bozkatu egiten denean, orain proposamena, lehenengo bozkatu egiten da, oposizioak aurkezten duena, aurka, gehiengo osoa, beraz, bertan bera geratzen da. Eta gero aurkezten da, gehiengo osoa duena, eta jakina alde. Hori ez da demokrazia, barkatu. Barkatu, 8 mozio izan dire, 8tik 2 izan dire. Ez, barkatu, ez, 2 izan dire mozioari boto alde eman zaizkionak. Besteri adostuak eta lautan. Eta ordan Xabier, guk nola dirazi dezakegu gure ikuspegia? Ez-ezkoan geldituta eta listo? Ez dut uste. Demokraziaren arauetan, hau da udalbatza,
da gobernua kontrolatzeko eta eztabaidatzeko eta oposizioak ekimenak hau da gure ohiko udalbatzak aukera bakarra daukagula proposamenak ekartzeko. Orduan, prozedura finkatu behar da eta adostu behar da. Nik zalantza dauzkat prozedura hemen gaur agertu zaigun prozedura hori arauzkoa denik eta onargarria denik. Zein den aukera guk garaiz aurkeztu izan ditugu proposamenak, aukera izango luken, kasu honetan EAJ taldeak, bere mozio berriak aurkezteko. Eta orduan, bozkatu litezken batzuk eta beste. Baina ikusten dugu gaizerrendan oposizioek aurkeztutako mozioetan gehien osoa duen taldeak eskutuan aurkezten du mozio berriak. Hori ez da onargarria, nik sentitzen dut begiratuko dute bai, baina iruditzen zait gaur gertatu da eta gaurko aktetan horrezegatik esaten dut agertzeko ze zalantzan nago, nik eskatuko nuken mozioa erretiratzea. Ze galduko dugu berdin, baina ia orduan aurkezten da gehien gozoak duen taldearen planteatuko nintzuek, Josu eta Igor, bertan bera ustea gure proposamena eta ez bozkatzea. No. Bueno, batzuk politika. Ez, favorez, mio, gaina ez utzi kontzientzi kargaki. Orduan, zer egin behar dugu? Ez esan eta listo? Esan dizuet, ni prest nago eta prozedurarekin asmatzeko eta adosteko ulertuko duzuenez hori bakarri behar dugu. Bozkatze proposamenak hor bali badire, bozkatzen ditugu. Beraz, Abotsanitz, PS eta EH Bilduk aurkeztutako proposamenaren alde. Kontra. EAJak aurkeztutako proposamenaren alde. Kontra. Gobernu organoen kontrola, 6. puntua da, 527 zenbakitik, 1222 zenbakira, bitarteko alkate dekretuen berri ematea. Ez ditu buruzko galderarik baute dagoen. Eta 17. puntua, erreguta galderak. Erregua daukagu. EH Bilduko Hondarribiko udal taldeak udal gobernuari erregua egiten dio, bere jarrera ez dezala publikoki hiriko jai eta ekitaldi publikoei buruz. Hori guztia, osasun krisiak dirauen bitartean eta guztiaren hobe beharrez.
bozeramaile bileran aipatu genuen gaia jorratuko genula eta bai, esaten dute, egin genuen bozeramaile bilera horietako batean, bai aipatu genula eta gogoratzen naiz alardea zela eta etzela eta jaien inguruan hori adierazi genula, landuko genula, partekatu ingo genula, saiatuko ginela jaiei begira, jaiei begira. Zera bat, posizio bat hartzen, eta gero kultur ekitaldi buruz ere, proposamen bat, mai gainean jartzen, lehen badago beste proposamen bat mai gainean jarria, eta egingo dugu. Bertan bera zen dugu, baina uste, iruditzen zait, jendea askotan, orain zamartziala datuzela, eta sortzen dira, nik uste zentzua bat dut, baina, onar dezagun bozeramaleen bileran edo eztabaidatuko dugula importantea dela, baina pentsatuko eta egiten, bale? Egi, besterik badute dagoen? Bai. Bai. Bale, arratsaldeon jakin izan dugu elkarbizitza arazo bat dagoela Portu auzoan, zehazki Santiago kalea eta Madalen karrikan auzokideak idatzi bat aurkeztu dutelako erregistro bitartez. Badirudi horre biltzen diren gazte nerabe eta aurtal talde batzuekin arazoak dituztela, elkarbizitza arazoak, udaltzaingoak behin eta berriz joan direla auzokideen eskariari erantzunez. Orduan, ez dakigu hau oraingo arazoa den, udaltzaingoek jakinarazi dizueten arazo hau ematen ari zela aurretikan, edo orain egoera berezi honetan eman den arazo bat den. Orduan, ezakit ze pauso jarraituko dituzuen arazo honen aurrean, eta ez dakit erlazionatuta dagoen parkeak itxitak egotearekin. Eta igual, gertatzen ari dena da, aurre nerabe eta gazte ohikoa den, baino gehiago, kantitate gehiago batean elkartzen ari diren Santiago plaza horretan. Orduan, beste galdera bat, ia parkeak eta kirolguneak, Amute eta Soroetako kirolguneak noiz irekitzeko asmoa dagoen jakitea. Besterik gabe. Bai, nik egia esan, ezin dizut informaziorik eman lehenengo galderari buruz, nire gana ez da iritsi, ez dakit Maria zuke gaute duzun, eta zentzu horretan informazioa partekatzeko moduan, bai hori landuko dugula. Santiago kale esan duzunean, nik pentsatzen nuen ez Madalen karrika, baizik eta Santiago kaleari buruz. Ez dakit. Bai, hor dagoen arazoa, gazteak, berez parkeak ez dira parkera juten diren adineko gazteak, pixka bate zarragoak dira, eta hor arazoak daude, baloiarekin gehien bat, arratsalde guztia daudela jolasten plazan, eta bizilagun pare bat naskatuta daudela. Bai, bizikidetza arazo bat dela, eta hor, zeo zer egingo dugu, prebentzio komunitarioko hezitzaileekin, pasa egingo gara, orain berriro bueltatu egin dira, baina ez da oraingo arazoa, ez da pandemiak sortutako. Eta gero, parkeak eta igogailua eta horiek erabiltzari buruz, gaur okero espaldiman nago, lehendakariaren dekretu etorri da, uste dut ari garela gradualki aliketa zerbitzu gehienak eskaintzen, ezin dizut esan, astelehenean ja izango ditugu, ginen esate baterako bai eskatuak ditugula garbiketa eta desinfekzio lanak areagotuko diren neurrian, bai aurrekontuak eskatu ditugula, eta esaten dizut, bai aurparke, bai igogailu, eta horietan
pixka bat hori eskuartean dugun bezain pronto. Esan nahi dut gainera, begiratzen balin badugu, herrien arabera, eta nik saiatzen naiz egunero hori ikusten, ez dut esango denak aldi berean gabiltzanik. Batzutan leku batean astebetian egin dena, hurrengoan beste astian egin da, hurrengo astian edo, eta horrela gabiltzata. Egia da, adibidez, uda jolas eta uda abenturarekin gertatu den hori, badakit, beste alkate batzukin hitz egin dut, eta lehen hartutako erabakiak berrikusi eta moldatu behar direla. Orduan hor eskatzen dena da, pixka bat denbora hori. Iturriak irekitzeko ere, hondartzaren lanketan, gaur ikusiko zenuten, ja aplikazio bat aurkeztu du diputazioa, oraindik ez da martxan izango. Orduan, hondartzaren plantamendurako ja ditugun puntu batzu martxan jartzen ditugunean, esate bateko iturriak eta nola erabili, esan genuen, kaleko iturriak kriterio berarekin erabili beharko ditugula. Ezin dizut erantzun, datorren hastian ja ingo dire, datorren hastian espada hurrengoa, hortxe gabiltza. Hortxe gabiltza. Josu. Bat, galdetu didate, komunak noiz irekiko dian. Hori, bigarrena, amuten eginda parke berri bat. Eta berritu eginda, ez da? Amuteko, ez? Bale. Habe zergetikan, urte batetikan hiru bitarteko umentzako ez da nezare jarri. Kolumpioak, por ejemplo. Hori galdetu didate, Batetikan hiru urte bitartean, txikia. Bai, hori izaten dira autar txiki batzuk, edo ez usten dira gozoze, ez da? Ez dutela ezare jarri. Bi. Josu, erantzun duizu. Bai. Ez diazu denbora eman, antzaleko zeitan bidali asumezua. Hirugarren bat, akero dana batea. Eta hirugarren. A ber, plan orokorra momentu honetan suspendido anulado. A ber, Jaizubiako golfeko biriak, itxizianak, irikitzeko eskaera dago. Irikitzeko. Ya que, a ver, si el plan general desaparece, los caminos que se cerraron en Jaizubia, bi bide horiek, bat ongoiko basarriko bat eta beste erdikoa bat, usten dezala aginazpio, agina ez da gizar. Aginaga eta biharna ongoikoa no da, este bat. Bide horiek itxintzian, eta itxizian en torno al plan general. Si no hay plan general en este momento, yo lo que creo es que, a ver si hay intención de abrirlos, por lo menos. Pregunto. No hay plan general de momento, suspendido, anulado. Orduan, bide horiek, habrá que abrirlos. Eta bihar bertan joango gara irekitzera, edo hori da proposatzen dukena? Lo que propongo es hori da. Kontuan hartzeko. Orduan, ez dakiz ordu den, 10 puntuan. A ver, Gonzalo, me tienes que contestar, ¿no? Bien. Ni erantzungo izkizu lehenengo bi galderak. Mixikoa, aurreko galderan eginduna lupe, erantzuna dago. Oso berriz erantzuten izut. Eta bigarrena, hartzalien indiazu galdera, inbarko dut behiratu ze jarrien, zen jarria gauz bera, jarri da umentzako, arazoa dazkaten ume hoientzako, aparato berri bat. Baina beste guztiek die berritu. Zeudenak berritu. Ingo ditugu aztertu eta ikusiko beste parkien zer dagoen eta erantzungo dizut. Bale? Eskara da, hori, batetik Gaizki ez. Gaizki ez. Gehitu. Bueno, eta ja, hirugarren galderarena, bazpadare. Sententzia ez da firmea. Plan generalari buruzko sententzia ez da firmea.
Horrez zer esan nahi du? Esan nahi duena. Ez besterik. Esaten dut denak ere hitz egiteko. Bueno, orduare bada, nik eskertzen dut egindako alegina, ez nuen pentsatzen horrelako oztopoa izango genunik, emozioen inguruko gaia ari naiz, eta nire hitza behintzat ematen dut hori bai bideratzeko, lantzeko, adosteko, eta funtzionamenduan hobekuntzak egin eta denen mesederako izan daitezen. Hori, ez naiz gustu onarekin gelditzen gehien bat horregatik, esango dut. Lehen esan dizuet, ez dakit, lehenengo moziotik esan dut, eta gero esango dut. Da, bilatu dezagun, prozedura erosoa izango dena denontzat, demokratikoa zalantzari gabe, eta epeak, moduak, eta horiek zehaztuko dituna, eta horiekin jokatuko dugu, guretzat tresna oso aholondikoa da, eta hori erabili behar dugu. Hurrengo udalbatza, gure egutegiaren arabera, uztailaren 23an. Bai? Mila esker.